hau, eta mahai inguruaren izenburuak ondo jasotzen duen bezala, datozen bi orduetan identitate komunitario sendo baten eraikuntzaz arituko gara, euskara, kultura eta komunikazio sistema ardatz hartuta. Zibilizazio krisiaren ataka historiko honetan, alabeharrez garatu beharreko eraldaketa prozesuak identitate komunitario sendo bat eskatzen du. Komunitate batekiko pertenentzia zentzu indartsu bat. Eta horretarako ezinbesteko tresna ditugu hizkuntzak, kultura eta komunikazio sistema. Egoera lehendik kezkagarria bazen, orain are gehiago. COVID-19-aren pandemiak inoz baino gordinago erakutsi baitigu, Euskal Herrian eta 21. mendean oraindik hiru ardatzok zein zaurgarriak diren. Paradigma aldaketa baten aurrean gaude, bizitzaren esparru guztietan, eta hizkuntzak, kultura eta komunikazioa ere ez daude aparte. Beraz, hamarkada honetan hartzen ditugun erabaki individual zein kolektiboek zedarrituko dute etorkizuneko norabidea. Egiaz ez dira geldirik egoteko garaiak. Erronka bete motxila daukagu bizkarrean eta motxila horretan daramatzagu besteak beste euskararen erabileraren bilakaeran nabari den geldialdia, lan mundua euskalduntzeko eta esparru ez formalean eragiteko premia, ezagutzaren unibertsalizaziorantz egin beharreko bidea edo ikusentzunezkoen alorrean, mundu mailako multinazionalekin lehiatzeko ezintasuna. Azken boladan ikusi dugu ere Euskal Herriko enpresa, eragile zein erakunde publiko batzuek zein erraz alboratu duten euskara krisi egoeraren aitzakipean. COVID-19 horrelako egoerak utxuneak agerian utzi ditu eta areagotu egin ditu hizkuntza hegemonikoen aldeko inertziak esparru askotan, lehendik ere existitzen baziren ere. Egoera zail horretan aldiz, herri gogoa indartu den sentipena ere badago. Eta hainbat egitasmok erakutsi dute, badela atxikimendu sozial bat hizkuntzaren biziberritzearen inguruan. Hizkuntza komunitate izaerak oinarri sendoa eskaintzen du euskararen normalizazio prozesuan urrats sendoak egiteko. Hori bai, beti ere norbanakoen zein entitate eta erakundeen konpromisoa irmoa baldin bada. Eta bide horretan, mugarri eta bide erakusle izan daitezke azken urte honetan landu diren adostasunak. Kulturak zein garrantzia duen ere azaleratu du krisi honek. Kulturak kohesionatu egiten gaituela eta komunitate bat trinkotzen laguntzen duela. Baina kontrara eta paradoxikoki erakutsi du ere euskara eta bereziki euskal kultura zein bigarren mailako izatera iritsi daitekeen. Bere egoera zein prekarioa den eta sektorea bera zein atomizatuta dagoen. Euskal Herrian ekosistema kultural aberatsa izanagatik, kulturgileak etengabe ari dira babes sozial, politiko eta juridikoa aldarrikatzen. Eta beraz, ondoriozta daiteke, paradigma aldaketa bat datorrela, etorri beharko litzatekeela eta bulkada berri bat emateko garaia dela. Sistema komunikatiboari dagokionean, etorkizunera begiratzen ari bagara ere, 18 urte bete berri dira egunkaria itxi zutenetik eta beste hainbeste eta gehiago egin itxi zutenetik. Euskarazko hedabideak garai berrietara egokitzeko ahaleginean jarraitzen dute, ahulezia ekonomiko eta egonkortasun falta kezkagarri batetik bada ere. Era berean, digitalizazioa espazioa jaten ari zaio paperari eta edukien hautaketa individualean oinarritutako kontsumoa azten ari da. Aldaketa horietan, Espainiako eta Frantziako estatuetako zein mundu mailako komunikabideak aurretik doaz aspektu askotan, eta Euskal Herriko hedabide nagusiaren EITB-ren erreforma baterako edo eredu berri bat birdefinitzeko premia azaleratzen ari da. Labur esan da, ezinezkoa da identitate komunitario sendo bat eraikitzea, komunikazio esparru integrala landu gabe, eta are ezinezkoagoa hizkuntza gutxitu bat duen herri batean. Atzera egin edo apustu egin. Hortxe koska eta hortxe bidegurutzaren bi norabideak. Hain justu, bidegurutze horretatik hitz egingo digute jarraian, mahai inguru honetan parte hartuko duten hiru hizlariek. Urrenez urren hitz egingo dute Paul Bilbao Sarriak, Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak, Edorta Jimenez Ormaetxeak,
ekintzaile eta idazleak, eta Ramon Zaio Elgezabalek EHUko irakasle emerituak. Arratsaldeon hiruoi. Eta eskerrik asko gaur hemen egotegatik. Paul Bilbao bera izango da hitza hartzen lehena. Euskal Filologian lizentziaduna. Hizkuntza plangintza, giza eskubide, zein oinarrizko eskubideen eremuan aritutakoa. Hizkuntz eskubideen behatokiko zuzendarioia eta esan bezala, gaur egun, Euskalgintzaren kontseiluko idazkari nagusia. Trantsizio linguistikorako hizkuntza politika berria izenburua jarri dio, datozen minutuetan eskainiko digun hitzartzeari. Izan ere, trantsizioaren beharra ageriago geratu da egun bizi dugun testu inguruan. Krisi honek zaurgarrienak kolpatu ditu larrien eta sistema ez da gai izan erantzun egoki bat emateko. Bere gabeziak eta ahuldadeak biluzik utzi ditu krisiak. Baita hizkuntza eskubidei dagozkienak ere. Hartara, jauzia emateko eta trantsizio linguistikorako hizkuntza politikaren inguruko adostasun berriak eraikitzeko unea iritsi da. Aurrera, Paul. Bueno, arratsaldeon egon eta mi esker aurkezpenaren gatik. Eta arratsaldeon Euskal Herria Bilduri gonbidapen hau egiteagatik. Eta lehenik eta behin zehaztapen bat egin nahiko nuke. Jone gaipatu du, izenburua jarri niola eta ez izenburua ja bazetorren gonbidapenarekin batera, alegia. Eta bueno, hor bizut interesgarria dela azkenean horrek ere eragin duelako nik hausnarketa bat egin behar izatea, ezta? Eta saiatuko naz, niri esan zidaten, bueno, ba, trantsizio linguistikorako hizkuntza politika berria izenburu horren azpien egin beharko nukeela neure hitzartzea. Orduan, nire lana izan da, bueno, saiatu naz, hor agertzen ziren elementu horiek aztertzen, aletzen, zehetzen, eta bueno, egiten zidaten baieztapen hori berresten edo akaso ezeztatzen. Ez da, ea benetan, trantsizio linguistikorako hizkuntza politika berri bat behar den. Esan bezala, hori guztia, 20 minutura ekarria, orduan, bueno, ez da egita zalekoa edo, baina bai gutxienez, nire asmoa bai izan da, nire buruarekin ariketa hori egitea. Eta ariketa hori egiteko, nire lehenengo lana izan da, eta badakit, ez dut zuzenean jarraitu aurretik izan dako panel guztiak, baina badakit azken egunotan, azken panelotan, hitz egin duzuela trantsizio energetikoaz, hitz egin dela trantsizio klimatikoaz, beste eremu batzuetan, hitz egiten da trantsizio feminista, eta hori nire lehenengo lana izan zen, eta zeri deritzugu trantsizioa. Eta esan bezala, ez zago sankontze handi bat eginez, baina trantsizioaz ari garenean zertaz ari gara. Eta, bueno, egia da, Euskal Herriko mugimendu feministak egindako emaien guru bat irreparatu niola, bertan ideia asko atera zielako, eta bueno, nik hiru ideia atean dituen gaurko azteketarako. Eta batetik, trantsizioa da, egoera batetik bestera joateko egiten dugun bidea, izan daiteke, bueno, deskribapenik, aseptikoena, azkenean transitarez, bere sustraietik modotik hartuko genukena. Bigarren ideia, transizio terminoak aldaketa prozesu bati egiten diola erreferentzia, eta transizioa hitz egiten denean, orduan, aurretik egondako erregimen politiko edo ekonomiko bat ordezkatzen lotzen da, eta noski ez, horrek beraekin dakarren, balio aldaketak, eta bar. Eta hirugarrena, eta hori bai, Jule Goikoetxeari entzun nion behin, trantsizioa botere politikoa hartzean datzala. Bueno, ba, orduan nire ariketa izan da, segurazki, trantsizioa buruzko beste ikuspegi, beste definizio batzuk egongo dira. Baina, zaian adin, trantsizio linguistikoa perspektiba horietatik aztertzen. Eta ze, berez, trantsizio linguistikoa zentzu estriktum, hizkuntzan ere badago, normalean korpusa hilotzen zaio, ez? Bai, ikuspegi sinkronikotik edo diankronikotik, baina badakit, etorkizuna, EH Bilduk, hain, etorkizuneko harik eta egiten ari bada, gehiago erreparatu nahi izan diola, edo nahi izango diola, estatusari. Hortaz, lehenengoari lotzen banatzaio, alegia trantsizioa ulertuta egoera batetik bestera joateko egiten dugun bidea, lehenengo hausnarketa litzateke, orduan zein da egoera. Zalantzarik gabe, hain, asmoa ez da Euskadiren egoerari buruzko azterketa bat egitea, baina iruditzen zait, bueno,
behar dugula egoen azterketa egin, baina are gehiago behar dugula etorkizunare begiratu. Ni beti Juan Mari Torrealdai Handiak esaten zuen, ez? Kontua ez da ber botila erdi utzik edo erdi beteta dagoen. Kontua da botila bete egin behar duela, dugula eta botila horrek ezin duela zirrikitulik arrakalarik izan. Hala ere esan bezala, ni bai erreparatu nion ja azken lau urteetan kontseiluan behin eta berriro errepikatzen ari garen ideia bat. Ogatze dut, 2017an kontseiluak egiten du urteko irakurketa, bueno, alako jardun bat, urteak zer eman duen ondorioztatzeko, eta 2017an izan zen, orduan bai inkesta soziolinguistikoen azken emaitzak argitaratu ziren, bai soziolinguistika klusterrak kaera biren neurketaren datuak argitaratu zituen, eta, bueno, nolabaiteko kezka agertu genuen, ezta? Ezaten genuen, bueno, datuak bai, egin den bidea, horregatik ez gara ziko haber, botila erdi utzik, erdi beteta, bidea eginda, baina kristalesko zapai bat zegoela benetan aurrera egiteko. Hemen dakat apuntatuta, orduan, kalibraideen urketaren ondorioetan jasotzen zen, ni ustez, elementu interesgarri bat. Orduan, esaten zuten, ez dago bekuntza tarterik euskal hiztunen kopuruak nabarmenki gora egiten ez badu eta aldi berean hiztun berri horiei euskarazko harremanetan txertatzeko aukerarik eskaintzen ez bazaie. Hau da, erabilerak ez nezake gora egin elebidunen masa soziala eta euskaren erabilera ahalbidetzen duten sare zeinguren kopurua handitzen ez badira. Eta aukera antzeko irakurketa egiten genuen, irutzen egun, bueno, egindako bidea eginda zegoela, pasatutako urak ez tortaren mugitzen, baina bazela garaia hizkuntza politikak birpentsatzen hasteko. Hizkuntza politikak, bueno, agortu hitzaten, baina, bueno, nolabait hizkuntza politik emandako eman zuten, argi dago, hizkuntza politika desberdina ditugula gure euskararen herrian, euskal herrian, eta hizkuntza politika horiek emaitza desberdinak izan dituztela, baina ikusi genuen beharrezkoa zela hor jauzi bat egitea. Eta hori jauziaren ideia hortik etorri zitzen. Orduan, kezka horrekin bagendu zen 2017-tik, hor dakago hizkuntza eskubideen behatokiak urtero egiten duen diagnostia. Duela 20 urte, sortu zuen kontseiluak hizkuntza eskubideen behatokia, eta batzuetan ikaratzen gaitu 2020ko txostenean agertu ziren ondorio batzuk izatea 2001ko urteko txostenen ondorioen errepikapena. Alegia, hainbat eremutan ikusi dugu hizkuntza eskubideen urraketa kronifikatu egin dela. Orduan, horrek ere erakusten du benetan hizkuntza politiketan aldaketak behar dira, baldin eta hizkuntza eskubidea bermatuko badira. Orduan, bi elementu hori genituen eta kontseiluak horien inguruan egiten zuen hausnarketa, baina tartean, eta zuk pare bat aiz aipatu duzu aurkezpenean, pandemia bat etorri zaigu. Eta pandemia honek egoera ahulean dauden kolektiboi are bortitzago eragin die, eta hizkuntzen kasuan ere bai, bai euskarari dagokionez, bai eta Europan zehar eta munduan zehar egoera gutxituan dauden beste hizkuntzei dagokienez. Gainera, horrek izan du bi aldez batetik ikusi dugu zein errazki urratu diren gure eskubideak lehentasunaren eta berdintasunaren izenean, zein arinki, eta etorkizunen aztertu beharko da gainera urraketen aurrean, zeinolako erantzunak izan diren, zeinolako arinkeriaz urratu diren herritarren hizkuntza eskubideak kontuan hartuta askotan eskubide horiek beste eskubide batzuei eragiten zietela, besteak beste osasun eskubideari, eta gero bigarrenik, beste elementu garrantzitsua da, pandemia honek zer utziko duen etorkizunean, zer arrasto utziko du. Ikusi dugun moduko junturalean zer utzi duen, zer gertatuko da euskal kulturgintzan, euskarazko kulturgintzan. Zer gertatuko da euskarazko sortzaileekin, nola eragingo du euskarazko sortzaileekin, nola eragingo du euskarazko edabideetan. Alegia, iruditzen zaigu, pandemia honek are ageriago utzi duela lehen esandakoa. Badela garaia, lehen aipatu bezala, egoera batetik beste batera joateko. Bigarren, transiziori buruzko bigarren definizioa zen aldaketa prozesu bati egiten diola referentzia. Eta ba, nik hor beti Nafarroako adibidea jartzen dut, ez? Gogoan badugu, 2015an, 2014tik, hor aurrikusten zen, Nafarroan aldaketa integral bat eman zitekeela, gizartean ikusten zen behar hori zegoela, hainbat urtez, hainbat urtez, aurrean amandako hainbat politikari, amaiera eman behar zitzaiola, ezta? Aldaketa integral bat behar zela Nafarroan. Eta guk hor, zaten genuen, noski, baina aldaketa horrek beharko du hizkuntzaren perspektiba. Alegia, orduan aldarrikatzen genuen, Nafarroan ez dela aldaketarik izango, baldin eta hizkuntza politiketan aldaketarik ez badago.
Hortaz, egia da, transizioaren beste ikuspegi horretan, transizioa ari garenean aldaketa estrukturalez ari garela, horrek ere badaka bere hizkuntza ikuspegia. Guk hor saiakera batzuk egin ditugu, hor egonda bere garaian alternatiben herria sortu zen Euskal Herrian ez, beste gizarte eredu bat posible zela irudikatzeko, eta guk horre esaten genuen, noski, beste gizarte eredu bat posible izango da, berdintasunean oinarritua eta beste balore batzuetan oinarritua, baldin eta hizkuntzaren ikuspegia txertatzen bada. Edo termino politikoagoetan, herri honetan, orain dela urte batzuk, adibide bezala, ez, normalizazio politikoari begira, Gernikako akordioa sinatu egin zuten hainbat eragilek, eta gure aldetik ekarpena izan zen, bai, herri honetan jauzia egingo da, aldaketa etorriko da, normalizazioa etorriko da, baldin eta hizkuntzan ere oinarrizko batzuk onartzen badira. Orduan, esan bezala, iruditzen zait, bigarren ikuspegi honetan ere, alegia trantsizioaren bigarren definizio honetan ere, hizkuntzarena kokatu beharko dugula. Eta azkena, hau da, bereziki, mugimendu feministako eledun batzuei entzundakoa, trantsizioa dela botere posizioak hartzea. Eta bai, iruditzen zaigu, trantsizioak ere balio beharko luke, euskaldunok, euskaldistunok ere, botere gune horietan, boterea modu etikoan baliatzeko, ez? Botere posizioak hartu beharra ere irudikatzen du, eta nik uste dut hori nahita eskoa dela benetan jauzia egingo bada. Hortaz, nazian aipatu dituan ire usagarri horiek kontuan hartuta, batetik, egoera batetik bestera joateko beharra, aldaketa prozesu, aldaketa integral batean kokatu beharra, eta posizioak hartu beharra, bueno, berresten dut, bai, trantzizio linguistikoa eman beharko litzatekela. Oain, bigarren alegia EH Bilduk eskin izidan lerroburu horren bigarren zatia, ikusi beharko genuka berori beharrezkoa den, ala ez, ez da trantzizio politiko horri begira, beharrezkoa den hizkuntza politika berri bat. Gauza bat bai argitu nahiko nuke, hizkuntza politika, azkenean, gustatzen zaitu egitea hizkuntza normalizazioaz, hizkuntzaren normalizazio prozesuaz. Azken finean, hizkuntza normalizazio prozesua, prozesu soziopolitikoa da. Alegia, hizkuntza politika egingarriena abian jarrita ere, zukatzetik espadakazu errigogo bat hizkuntza hori ez da berreskuratuko. Aldi berean, errigogo indartzuenak ere behar du hizkuntza politika egingarri bat. Orduan, egia da, gaurkoan gehiago erreparatuko natzaiola hizkuntza politikari, baina irudian jarri dut, beti kontuan hartuta osagarritasuna egon beharko dela hizkuntza politika eta errigogoaren artean. Hortan, nire asmoa izango da hori, ikustea ber, benetan beharrezkoa den hizkuntza politika berri bat. Eta ariketa berriz ere modu berean ingo dut, ezaugarriz ezaugarri. Horta, zerengo ezaugarria izan da egoera batetik bestera joan beharran. Ikuste dut, gure iritziz, bai, joan behar da, ikusi dugulako, azken urteetan ikusten genuen joera kezkagarri bat, kristalezko zapaiarena, are ageriago geratu dela pandemia honetan, ez da? Hemen kontua da, baina nora iritsi nahi dugu. Alegia, trantzizio bezala ulertzen badugu, hizkuntza trantzizioarena, nora iritsi nahi dugu. Eta guk uste dugu hor oso garrantzitsua dela paradigma aldaketa bat ematea. Gehiegi katramilatzen ari gara, ezagutza erabilera, elementu antagonikoak bailira, alegia, horrekin gehiegi katramilatzen gara, ez? Ez dugu erabiltzen, ez dugu ETB bat ikusten, ez dugu, une oro, hizkuntzaren berreskurapen prozesuaren erantzukizuna, euskaldunaren bizkarrean jartzen da. Eta behar, eta honekin ere, parentesian, ikide badakit, askotan segretatzen da, eta euskaldun batzuek ere ez dutela egiten. Baina gau, ni badaka sentzazioa, neurri batean hori ere pandemia dekin gertatzen, ez? Badiru diarrita, radala denbora guztian, danaren erantzule. Nik uste dut, hizkuntzarekin ere antzekoa gertatu dela. Une oro da, alegia, ezken momentu batean iritsi gara. Momentu batean iritsi gara herrioetan, non, erdaldun ele bakar batek esaten dio euskaldun bati bera dela hizkuntzaren etorkizunaren erantzulea. Alegia, ea bere ele bakartasunak ez duen inolako eraginik herri honen euskalduntze prozesuan. Jaro, nik uste dut hor muturrera iritsi dela. Torregatik iruditzen zaigu, oain dela momentua,
agian paradigma berriez hitz egiteko. Aldorretatik, orduan iruditzen zaigu ezagutzera bilera dikotomia horretatik, alde egin eta horre bide bat egin behar dugula, trantzizio bat egin behar dugula, eta beste norabide baino beste helmuga bat jarri. Ezta, gu proposatzen dugu, norabideak izan beharko lukera, euskararen erabilera erosorako baldintzak bermatuko dituen agertoki bat. Erabilera noski berriz ere erdigunean jartzen dugu, baina erdigunean ez dugu jartzen herritar euskalduna. Alegia, jartzen dugu, hemen sortu beharko dira, lortu beharko dira baldintzak euskararen erabilera erosoa bermatzeko. Noski, horrek ekarri behar du, bai ala bai, hizkuntza eskubideen bermea. Zalantzari gabe. Eta horrek ekorri beharko du euskarazko autua egiten duen horrek, egiten dugunok inokolako ostoporik ez izatea. Hortaz, oain ari garen ez, trantzizio, nora iritsi behar dugu. Esan bezala, gure ustez, agertoki horretara, edo agertoki horretara iristeko jarri behar dugu hizkuntza politika osoa. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, maila individualeko baldintzak aztertu beharko ditugula, ikusi beharko dugula, hor zen neurri hartu behar den. Zalantzari gabe, erabilera erosoko baldintza, bermatuko badira, maila individualan, alegian nik, euskara erabiltzeko baldintza erosoak izan ditzan, hizkuntza ezagutu beharko dut, hizkuntza erabili ahal izango dut, eta hizkuntza erabiltzeko nahia izan beharko dut. Baina hirurak hartu beharko dira kontuan, bai? Eta hortaz, horri begira jarri beharko diogu hizkuntza politika, horri begira lege hitz egin beharko dugu hizkuntza gaitasunez, kompetentzia linguistikoez, hitz egin beharko dugu hizkuntza erabiltzeko motivazio zen daitezkenak identitarioak, nola ez, komunitatearen pertenentzia, eta bar, eta hitz egin beharko dugu aldi berean motivazio pragmatikoez. Eta horrekin batera, alegia, maila individualeko baldintza horiek, jorratzeaz batera, jorratu beharko ditugu maila kolektiboko baldintzak. Egia da horiek, askotarikoagoak direlako. Ez da, hitz egin beharko dugu, iztunen dentsitateaz, prestigioaz, eta beste hainbarreko elementuz. Horregatik guk uste dugu, etorkizuneko hizkuntza politika irudikatzen ari bagara, hizkuntza politika horrek bi ardatz izango dituela une oro. Batetik, ezagutzen unibertsalizazioa, eta bestetik, euskararen erabilera erosorako espazioak. Tarduan, urrengo urteetarako definitzen ditugun politiketan, une oro bi ardat horiei araberako neurriak jokatu behar ditugula. Horren bueltan, hain ez nazaziko eremuka azaltzen, baina ikusi beharko dugu, administrazioa dagokionez, hezkuntza dagokionez, uste dute hemen atera dela horreko panelen batean ez, digitalizazioa organian dakagu, ingurune digitalari dagokionez, eremu sozioekonomikoa dagokionez, kultura dagokionez, edabide dagokionez, alegia ikusi beharko dugu, horietan guztietan zein diren neurriak, bai ezagutza unibertsalizazio begira, bai erabilera erosorako espazioak sortzeari begira. Eta hor, kokatu behar dugu etorkizuneko hizkuntza politikaren edukia, ardatzoietan. Eta uste ezagun jabingoz, une oro euskaldunari erantzukizun guztia bere bizkarrean jartzen. Jarri behar zaio, jarriko zaionik. Beti esan izan dut, gure herrian, euskara erabiltzeko baldintzak, alegia, euskaren erabilera erosorako baldintzak bermatuta, ja, orduan, hiztunak espadu erabiltzen, orduan benetan izango dugu arazoa. Orduan, ez da, badakilezela getatuko nik, Fede, sinisten duelako hizkuntza komunitatean, orduan esan berko nuk, orduan bai pertsien ezi berko genukela. Baina, zorionez, badakigu ez dela horrela izango. Hortaz, lehen esan dagoa, lehen ezagoari horretatik gure ustez trantzizio hori egitea begira, alegia, egoera batetik bestera pasatzeko bide horri begira, gure ustez, bidea ardatz honetan kokatu beharko litzateke. Bigarrena, aldaketa prozesu batean kokatu behar dela hau, edo aldaketa integralago batean ea kokatu behar den. Baina, pandemia hau hasi zenean Euskal Gintzatik ariketa batean genuen, ez da? Berre honek zer egin izango zuen, indarrean zeuden hainbat proiektu behi dagokienez, eta ez proiektu ikuspegi, baizik eta proiektu horiek bai hiztunak sortzeari begira, bai espazioa sortzeari begira, bai tresna sortzeari begira, zenolako eragin izango zuten. Baina gida osnaketa horretan, atara genuen ondorioetako bat zala, azkenean hori, hasieran esan dudana ez, egoera gutxituan dauden beste kolektiboekin gertatzen zena, gertatzen zitzaigula hizkuntzan. Orduan,
horrek ere erakutsi zigun gure ertzetik, hizkuntzaren ertzetik, beste ertzak ere nolabaiteko empatia zikusten. Lagundu zigun hori egiten. Eta hor dango esaten genuen, ez? Elkar hartu, elkar zaindu. Bagoaz komunitate sareak osatzea, sare horiek sendoak izan daitezen. Bakazo, ez? Bidegabekeria pairatzen duen beste kolektibo horrekiko empatiak ere indartu behar ditugu, ez? Ertzetan gaudenon artean ere akaso gehiago begiratu behar diogu elkarri aurpegira. Azkenean, gure gizarte honi edo gizarte honi begira aldarrikatzen duguna bakoitza berertzetik, baina espazio partekatuak izan daitezkelako. Horren bueltan ere, badu gogoan, Nafarroko gobernuak abian jarri zuela, Nafarroa suspertu delako plan bat, pandemia gutxitako ondorioi aurregiteko, eta horrean hitz egiten zuten, ez, ba, ikusi dugu, gizarte berriak, zaintza izan behar duela erdigunean, gizarte suspertzea, eta zer duen bai, noski, baina gero, non dago horretan guztian hizkuntzaren perspektiba? Niari banaz gizarte berria parametro berrietan oinarritu behar dela, parametro batek izan behar du zaintza, besteak izan badu gizarte suspertzea, desberdintasunak areagotzeko elementuak bertan berak utzi behar direla, non dago hizkuntzarena? Horregatik iruditzen zaigu bai, aldaketaren parametro horietan alegia, aldaketa strukturaletan, eta hor kokatzen badugu trantzizioa, hor hizkuntzaren ere kokatu behar da. Gogoan dut, duela, ez dakit, bi urte edo Jaio Herrero Donostian egon zala, eta berak aipatzen zuen, ez da, kultura hegemonikoak bizitzari gerra deklaratu dio. Eta zigu hori gustatu zitzaidan, azkenean, hizkuntzaren mundutik ez etorren norbaiten nolabait modu empatikoan jokatzen zuelako hizkuntza gutxituko komunitate batekin. Ez da, berak aipatzen zuen, hiru faktore jartzen zuen gaur egun, zegoen ondamendi horretan, ez da, krisi ekologikoa hitz egiten zuen, egoeraen larritasuna hitz egiten zuen, eta hitz egiten zuen, menderakuntza ardaz guztietako desberdintasunen sakontzea, gertatzen ari zera. Gero, eta hizkuntzaren perspektibatik, zegoen bai horrela da, hizkuntzaren menderakuntzaren ardatza ere, hor gero eta desberdintasun handiagoa gertatzen da. Edo, horre, eta bueno, ez da, eredugarri jartzearen, baina hor pandemiaren berriro agerian jarri zen, abe, ze eredu hartu behar zan gizarte maian, eta hor berrio jarri zan erdigunean, hau, Kate Raworthen donutaren teoria, ez da, horre, bueno, hor irudian agertu dugun bezala, garapen jasangarria, zabai planetarioa, eta nolabai gizartea biziberko litzatekela donut horren barruan. Eta gara, hogezen genuen, eta hizkuntza, eta hor, azterketa batzuk egin ziren, eta noski, hizkuntzare kokatu beharko genuke, nola baizatarren, bizigarritasun baldintza horietan. Bai, honekin zer esan nahi dut, lehenengo atalean gehiago lotu natzaiola hizkuntza politikari zuzenean, alegia hizkuntza politika bere horretan, baina iruditzen zait, trantzizio batez ari bagara, ez, trantzizio orokor batez, kontu ez da hizkuntza politikak izan behar duela bere atala, baizik eta, trantzizio hori definitzen dugunean, balori horietan txertatu behar dugule hizkuntzaren ikuspegia. Dela, berdintasun parametroak direla, dira kohesio parametroak direla, dela justizia parametroak direla. Eta horrela benetan egingo dugu horrela, eta benetan hartuko du hizkuntzak zentralitatea. Bai, bere atala izanik, baina are garrantzitsuagoa da gizarte berri bat tibegirako oinarrizko baloreak eta elementuak planteatzen direnean, elementu horietan hizkuntzaren ikuspegia txertatzen badugu. Eta hirugarrenik, lehen esan dakoa ez, trantzizioa botere posizioak hartzean datza. Bueno, nik uste dut hori horre badaka bi alde, batetik egia da, horre errigogoa berritu behar dugu, horre iruditzen zai, bueno, badira ereduak, eta gure komunitatera eredugarri izan da, bai hizkuntza berreskurapen prozesuan, bai hiztuna sortzeari begira, bai espazioa sortzeari begira, bai tresna sortzeari begira, alegia, hainbat aurrera pausu egin dira horren guztiaren bueltan, baina hor hitz egiten ari bagara gobernantza eredu berriez, alegia, zein da, ze boteretze eman behar da, kasu honetan komunitatean
ez bakarri komunitatea gizartan eragiteari begira, baizik eta komunitatea hizkuntza politikan eragiteari begira. Eta iruditzen zait alde horretatik ere, etorkizuna hitz egiten ari bagara, hitz egin beharko dugu hizkuntza politika komunitario batez, hitz egin beharko dugu zein den gizarte eragileen funtzioa hizkuntza politiketan, nola egiten diren hizkuntza politika gobernantzaren paradigmatik, askotak hitz egiten dugu, ez? Orain gobernantzaren garaian gaudela, horrek erakusten duela beste gauzak beste modu batez egin dela, eta nire ustez oso garrantzitsua da, kasu horretan, bada, ez? Trantzizioaren hirugarren ezaugarri hori, alegia boterea hartzearena, botere kuotak hartzearena, hor kontua litzateke nola egin, ez? Etorkizuneko hizkuntza politika gobernantzaren parametroetan, politika komunitarioen parametroetan kokatua egon dadin. Hortaz, esan bezala, hori, eta honekin ja buruaria labur biltzen, eskatu zitzaidan, ez, esaldi baten bueltan, transizio linguistikoerako hizkuntza politika berria, lerroburu hori jarri zitzaidan, eta bueno, nik uste dut, edo iruditzen zait, bai, egia da, transizio linguistikoaren paradigma oso interesgarria dela, eta egia da, transizio linguistiko horri begira hizkuntza politika berpentsatu behar dela. Modu integralago batean, eta lehen aipatu ditugun, hiru eremuile kontuan hartuta. Alegia, batetik, gauden egoeratik, beste egoera batera, jauzi egitero, non helburu berri bat jarriko dugun, non helburu hori izango den erabilera osoko baldintzak bermatuko direla, eta hori lortzeko hizkuntza politikek bi ardatz izango nagusi izango duten, ezagutza unibertsalizazioan eta erabilera osoko espazioak sortzen. Bigarrena, hizkuntzaren are kokatu behar dela aldaketa, ez, trantzizio zentzu zabalago batean, horren barruan, baina ez atal izolatu batean, baizik eta dezio dugun aldaketa horretan hizkuntzaren parametroa, edo hizkuntzaren betaurrekoak, edo hizkuntzaren ikuspegia bermatua izan dadin hor definitu ditugun balore guztietan, eta hirugarrena, hori ja gehiago lotuko litzaioke nola horri, ari bagara hori boteretzean eta botere kuotak hartzean, etorkizuneko hizkuntza politika hori nola egiten den definitu beharko dugu, bermatzeko benetan hizkuntza politika orain modan jarri da soziolinguistikaren eremuan hizkuntza politika justua terminoa. Eta bueno, ja sinaz ez dut hortan sakonai, baina oso elementu interesgarria dela egun bizi dugun kontestu honetan, ez aigalako justizia eskatzen hainbat eremutan, pues horrere badago literatura hizkuntza politika justuai dagokio, edo justizia oinarrituta. Baina esandakoa hirugarren ardatza nola egin hizkuntza politiko hori komunitarioa izan dadin gobernantzaren paradigmetatik. Hortaz, esan bezala, hiru ardatz horiek izango lirateke, hiru izaera horiek lirateke, uste du denboraz nahiko formal edo txukuni bigina zela, eta bueno, uste du gero, solasaldia, bueno, zain bat galdera eta kezkaterako diela, ba niri, esan bezala, gai hau prestatzen, atera zitzaizkidanak bezalakoak, edo, bueno, agian esan dituan, edo agian hemen agertu dira hainbat kontra esan argitzeko balio ditzaketenak. Hortaz, mila esker. Ba, mila esker zuri, Paul. Eskainitako hausnarketengatik eta bueno, gaurko saiorako prestatu duzun ba, ideia multzo honengatik. Paulek esan bezala, jarraian hiru hitzartzeak amaitzen direnean aukera izango dugu ikusentzulen erantzunak galderei erantzuteko eta beraz animatzen zaituztegu ba buruan dituzuen kezka, iradokizun, iruzkin edota galderak ba apuntatu ditzazuen eta ondoren gu erantzuten saiatuko gara. Tira, bigarren hizlariari hitza emango diot jarraian, Edorta Jimenez Ormaetxeak hartuko ditza segidan. Ekintzailea eta idazlea da bera, eta azken urteotan literaturan murgilduta baldin badago ere, irakaslea, kazetaria eta gidoilaria ere izan da. Kulturaren inguruan sakonduko du gaurko saioan, eta izenburu argi batekin aurreratu digu 20 urtean behin berritu beharra dagoela. 20. mendean zehar, 20 urtetik behin bulkada kultural bat eman da. Eta orain, non gaude, zer impultso kultural dago orain, eta zer egin behar dugu haren alde. Edorta, nahi duzunean. Bai, eskerrik asko, ez dakit PowerPointa ikusten dan, horra begiratu behar dut eta aldi berean bestera
ikusiko dugu zelan moldatzen naizen. Nire gogoetetan Iparraldea ez da maiz agertuko, gehienetan Euskal Autonomia Erkidegoa agertuko da. Nire kezkak eta gogoetak nahiko zoroak dira eta Estatos Akademiaren hildotik inondik ere ez. Kezka, beste kezka nagusi batetik dator, zer dela eta galtzen doan nire inguruan euskararen erabilera. Polek esan dituen gauza batzuen kontra egin beharko dut gero, zorionez. Eta esan behar dut, 20 urteko tarteetan banandu dudala nik kasik 100 urteko historia kulturaren eta hizkuntzaren aldetik Euskal Herrian. 20 urteko tarte hori batzuetan ez dago guztiz zehatz esaterik zein den. Ba, esate baterako, 1926, 1927 gerra hasiera da eta gerra amaiera, Nafarroan eta Bizkaian momentu zera ezberdinetan, hitz bakar batean laburtu beharko balitz hor zabaldu zen denbora, hasi zen denbora, hitz hori eutzi litzateke. Hizkuntz debekua etorri zen, eta kultura genozidioaren datuak argitaratu nituen Navarra aldizkarian. Zoritxarrez, euskaldunok ez dugu aldarrikatzen jakin, OZEN eta Nazio Batuen erakundean, gerra ondoren eta gerran genozidio kulturala egin zuela frankismoak Hego Euskal Herrian. Genozidioa. Behin eta berriro esan behar dugu. Orduan, erbestea bilakatu zen kulturaren frontea. Eta azkenengo kasik 100 urte honetan, euskal kulturgileen eta euskararen aldekoen baitan oso barruan konturatu gabe ere fronte kulturala kontzeptua egonda. Hau ez da Euskadi askatasunak sortua. Hau oso oso errotua dago ikusiko dugunez. Buenos Airesen, itzen esangura zein dan, sortu zen ekin argitaletzea. Espainolek ekin zer den ez dakite. Behin eta berriro sortzen den hitza da. Eta Paulek behin eta berriro esan duena, beste Ekuadorren Eusko Gogoa. Hitz bien artean egiten dute esaldi on bat, ekin Eusko Gogoari. Iparraldean sortu zen Gernika aldizkaria, idatzita dagoen bezala. Eta euskarazko lehenengo liburua Iparraldean Urrundik Monzonena. Eta dialektika politika momentu horretan erbestean barruan izan zen dialektika politikoa. Oso importantea da hau ere. Ziklo hau, Agirreren heriotzarekin edo nola bait, amaitu zen, batzuentzat, erbestearen zikloa, eta Nazio Batuen erakundeek Espainia onartu zutenean. Hor, amaitu zen ziklo politiko bat, eta ziklo kultural bat. Ze, hau ikusita sortu zen ekin zikloa. Hau da, ekin eta jakin esan diot zikloni, bai, 1947an ekinekin eta ondorengoekin hasi zen, eta amaitu 1967an Franco hil ostean, eta esango dut zergatik zer dela eta hautatu dudan 1967 hori. Kultura eta politikaren arteko dialektika oso estua da. Azken batean, subjektu politikoa subjektu kulturala ere bada, eta hizkuntz subjektua, subjektu bakarrean bizi dira hiru subjektuak. Hor, lehenengoan, ez dakit ikusi dan, Txillardegiren irudia sartu beharko zen, baina behar bada ez dut sartu.
mila bederatzireun da berrogeta amazazpiko horretan ekin taldearen zorreran. Ba, amaitu zen, hasi zen beste zikloa, berrogeta amazazpikoa, Euskara Batuaren zorrera daukagu hor, hor erbestea barrualdea dialektikaren barruan egiten da, batzuk erbestean daude, Txillardegi bezala, eta sortzen da ernamuin bat, eta hau da oso hipia oporretan kultura, Udako Euskal Unibertsitatea. Hori gabe ez dago ulertzerik zer dela eta daukagun gaur egunean unibertsitatea, ezer ezetik sortu otezen hori. Eta, ba, esaten diot, ezkaitezenan zerioak izan, ba hori ez da. Oporretan kultura, Udako Euskal Unibertsitatea, ikasleak iparraldera joaten ziren, nolan, talde txikietan. Eta sortu zen baita ere Euskal Kantagintza berria, eta kultura industriaren hasiera bat, antzerki gintza lehengoz, saiakerak literaturaren arloan. Hori guzti hori, mila bederatzeron da mazazpiko bultzadaren edo bulkadaren ondorioa izan zen, nire ustez. Eta esango nuke gehiago horrek iraunduela 2000-garren urter arte, bulkada horrek. Hau da, 50-60 urtekoa izan da Euskadi eta askatasunarena bezala. Kointzidentziak dira, Atletikek ez du ligarik irabazi 83-tik. Esan nahi dut, kointzidentziak dira. Segeo. Eta mugimendu honen ezaugarri handi bat, kulturaren arloan ze aldaketa ematen ari den Euskal Herrian, honek laikotasunerantz egiten du. Ikusten dugu nondik datorren mugimendua, elizetatik, komentuetatik eta bar, eta Euskara Batuarekin eta Jakin taldearekin laikotasunerantza goaz. Eta hemen, esan dezagun, erbestean barruan dialektikaren amaiera etorri zela. Erbestea zera erreformaren aldeko blokearen tzat, hor daukagu manifa hori, eta austuraren aldeko blokean hor daukagu beste argazki hori. Hor non baiten ni neunago nire anaiarekin, eskaileretan gora. Batzu poliziak dira. Eta ikusi zan ze austura eman zan betiko euskal kultura, euskal gintza eta guztiaren arloan, ze erbestetik etorri ziren denak, eta batzuk reformaren alde egin zuten ondorio guztiekin, eta beste batzuk austuraren alde. Hori izan zen, orduan, azten da, hitz batekin esan beharko bagendu ziklo honen amaiera, esango nuke Joan Mari Torrealdairen Euskal Idazleak gaur izan zela guzti honen personifikazioa. Izan, hau da, euskaldunok bagara, eta liburu honek zer esan zuen, bagara idazleak, bagara kulturgileak, badaukagu gure industria, bere astapenetan, Durangoko azoka, argitaletxeak, irudi hori ipini dut, eta nire diskurtso honetan, jakina Joan Mariri omenaldia, ez naiz hasiko negarrez benetan. Eta hori da liburua, orduan, urrengo ziklo politikoa, 1977-1978 hasi zen, 1977 austuraren aldeko blokean hegemonikoa dan Eusko Alderdi Jeltzaleak deiaren alde egin zuen, eta austuraren aldekoak eginen alde. Eta irudietan ikusten da, deia egin ala egin, Leninek esaten zuen moduan, batzuk deia egin zuten, eta beste batzuk egin zuten. Noiz amaitzen da zikloa, egin zutenei debekua eta heriotza ezarri zitzaienean.
Orduan ikusango nuke, orduko liburu batek esaten zuen moduan bat bitan banatzen dela, eta beste batzu segitzen zuten erbestean, zer esanik ez. Orduan erreformaren aldeko blokeak sortu zuen, ba, esan dezagun hor ikusten duzuena, kultura zaila, zuzendaritzak, turismoa, EITB, eta horrekin batera, baita austuraren blokean eta bestean, etorri ziren hizkuntz eta kultura teknikariak. Eta horrek ekarri zuen, guzti horrek, kultura eta klientelismoa kaka, beste koinzidentzia bat, ez da nahita, eta asimilazio, hau da, austuraren aldetik, ba, beste aldera, transizio bat egon zan, oso logikoa eta guztiz humanoa, ze azkenean irakaskuntzarako eta hainbat arlotarako, unibertsitaterako eta behar ziren indarrak austuraren aldetik zetozen, historikoki gehien bat. Eta klientelismoa eta kulturak ekarri du EITB-ren ondamena, esate baterako, izatea telebista sistema bat, ez da kritikatzearen, ez dut nik esango, datuek esaten dute, sekulako porrota. Eta ba, kulturan bloke horrek, behintzat Euskal Autonomi Erkidegoan, den-den-dena gehi euneko iru egiten du klientelismoaren bidez. Dena gehi euneko iru. Ez dago kultur produziorik autonomorikola, ia-ia, kasik, proiektu guztiak pasatzen dira honetan ere klientelismotik, zoritzarrez. Eta ondarearen turistifikazio da beste fenomeno bat kulturaren arloan sartu zaiguna. Esan behar dut, Soros Gaztelugatxe taldearekin ibili nintzela, eta ba, hor daukagu, edo Mundakan zaiatu naizela eta lortu dugu Mundaka Festival hori kentzen, orain etorriko naiz horretara. Eta hola ze, etorri zitzaigun titanioaren dirdira, azala eta mamia. Kultura, ez izatea kultura, kulturaren aldetik, kultura beste zerbaiten akuilu, akatz edo ardatz nahi dena aitzakia parkatu izatea, ez da? Eta balio izatea, ba, aldaketa urbanoak eta turistikoak egiteko eta herriaren egoa edo ekonomiaren egoa ere norabidez aldatzeko. Ikaragarria, nik esan behar dut hemen Guggenheimen kontra nagoela, eta ez dudala onartzen horrek ekarri duen diskurtsoa, bost niri guzti horrek. Orduan, austuraren blokeak denbora historiko honetan, 2000-garren urtera arte edo, zer egin zuen errepresioarekin eta guztiarekin. Egin zuen martxa eta borroka, sortu ziren gaztetxeak, austuraren bloketik dinote. Austuraren blokea ulertutzat, sistemaren barruan sartu etzirenak. Eta plantean daiteke, prozesu dialektiko honetan, dialektika prozesu honetan, izan ote zen bitarteko beste biderik hizkuntza, kultura eta literaturaren aldetik, blokeen arteko konsensusik edo egon ote zen, eta behar bada, nik honi esaten diot, ETV-tik Euskaldunen Egunkarira zeruko argian barna, Euskal Kazetaritzaren historia dago hor, euskarazko kazetaritzaren historia, subjektu politiko autonomo indartzu baten aldarrikapena izan dena, eta horri esker daukagu, daukagunaren parte handi bat. Zikloaren amaiera esan dezakegu, 2000 Euskaldunen Egunkariaren itxierarekin amaitu zan ziklo hau. Mezua eginekin ere gertatu zan, izan zen gure kultur produzio guztia etsaia da. Hau da,
edozein nazio produzio izan literatura, izan liburuak, izan aldizkariak, izan egunkaria, torturagarriak dira. Etsaia dira. Etsaia gara. Hori da Madrilek bidali digun mezua 2003an. Etsaia gara, produzio kulturalean, hau da fronte kulturala edo kulturaren frontea, besterik gabe ere, lagile fronterik gabe ere, etsaia gara. Hori zan, eta orain 19 komandantea etorri denean, amaitu da hor hasi zen zikloa. Ziklo hori, 2003an hasi zen zikloa, ziklo toksikoa izan da, eta toksikoa dinot kulturaren aldetik Big Mac eredua dalako. Makrofestibalak eta makrohistoriak eta txikiaren zuntziketa eta makro guzti hori ez da kultura, baiz eta kontsumoa eta turismoa. Eta hor daukagu BBK Life hori, erabat subentzionatua eta klientelarra. Ze bizi izan dugu Mundakan, Mundaka Festivalarekin. Klientelarra. Eta toksikoa dinot, ze hamburguesa handiak egiteko koipeak behar dira. Eta ez dira osasunarentzat bat ere onuragarriak. Azkenengo toksikoa gure ondarea zer den erreformaren blokearentzat erakusten duena Gaztelugatxe da. Ekarri dute Juego de Tronos, ez dakit ikusten da, nor daukazue. Eta horri da, 19 komandantea eta Gaztelugatxen ja ez dago inor. Baina ingurua joditu nahi izan dute, eta hori kulturatzat sartzen dute. Orduan, kulturaren kontsumo posible bakarra turismoa da. Hemen ipini dut hau, eta toksikoaren kontra, esango nuke 0 kilometrokoek esaten duten moduan gozoa bertokoa. Hor daukagu errementari The Blacksmith and the Devil, bide bat. Eta orduan, militantziari edo nola bai, ari garen noi, ez da gizien denbora daukadan. Amar. Zuzendurik, esango nuke, zera EH Bilduren proiektuaren aldean zaudetenok, nigon bidatua nahi zemen, daukagula erronka handiena, Joko Zelaibi erakundeak eta plaza zelan bat egin. Eta hau ezkerraren historian erronka historikoa da, eta kulturaren arlora dakartemen, baina holan da. Ez gara erakundeetara mugatuko, esan izan dugu beti, eta esan izan du beti ezkerrak gizarte mugimenduak ere sustatu behar ditugu. Eta jakin batetik bestera transizioak egiten, parkatu pol, eta guzti hori, bai, hori da, ibilten batetik bestera, zubi horretan joan etorrietan, igual, behar bada lamina gauetan bezala, ez da, harriak eroan, harriak endu eta guzti horretan. Eta erakundetatik nik argi dago daukat, erakundetan zaudetenok, EH Bilduren munduan, proiektu toksikoei diru publikurik ez. Nik uste dut izan behar dugu argi, kulturan ze alternatiba pinten dugun mai gainean, aztertu baino, aztertu aurretik, proiektu toksikoak ez. Zan nahi dut, pentsatzen badugu zer dan Bilbo eta gorai Bilbon BBK Life. Erraldoi guzti hori ingurugiroaren aldetik, masifikazioaren aldetik, zelan kentzen duen horrek guretik erraldoi hori egiteko, esan behar da, ez, hori toksikoa da. Eta bertoko produktua sustatu behar dira. Erakundek, kulturaren arloan, udalek, mankomunitateek, baldin eta legebiltzarren batean norbait badago eta saretzea bilatu behar dute. Gero ipiniko dut, hau da, herrien artean eta auzoen artean sarea josi.
azken urteotan sarearen kontzeptua guztiz edatu da, lehenengoetan feminismoaren aldetik, sareginak eta hasi zirenean planteatzen, gura mama izan zen moduan sareak josten, ze lan apala den hori, baina azkenean sareak ze ederrak izaten diren. Eta gainera guk Euskal Herrian ikusi dugu kulturaren arloan, ba, korrikaren bidez ikusi dugu guk Euskal Herria ezin dugu ibili autoz, gelditu egingo gintuzkete, ibili behar dugu oinez. Oraindik ezkara iritzi bizikletaz ibili ahal izatera. Euskal Herriko itzulia, ja ez da Euskal Herrikoa, eta hori da saretzea, eta barne mugak gaindituz. Hau da, Euskal kulturaren helburu nagusi bat, hegoaldea iparraldea dialektikan ipini behar dugu. Baionatik urrunago dago Bordele Donostia baino. Hau oso garbi izan behar dugu denok. Eta jakin, bien artean egiten ari dira batzuk, antzerki egintzan esate baterako, eta musika egintzan ez dugu aztu behar, Euskal rock'n'rollaren historia iparraldean hasten dela, eta hori izan da Sarako gure bigarren eskola. Zer, literaturan Sarako eskola izan zen aintzindaria, zer esanik ez, Errobi, Niko, eta izan direna gurean, eta beti muga hori gainditu behar dugula, erakundetik alik eta saiatuen. Eta noski hor hizkuntza tresna zera estrategikoa da, eta horregaitik jo behar da hizkuntzaren batasunaren bila. Hizkuntzaren batasunaren bila jo behar dugu, eta ez egin euskara batua edo ez batua. Denon euskara, oinarrizko euskara bat behar dugu, euskaldun guztiok elkarrekin, elkarru lertzeko, eta gero adarrak. Ez dago adarrik enborri gabe, bueno, zezenenak. Orduan nik uste dut, hau sustatu behar dugula erakundetatik. Eta besteak esan zuen moduan, plazatik ezina, ekinez egina, eta hor ikusten dugu, ba, gure esperientziatik, ahotsenearen esperientzia, lekua emon sortzaileari, hau da, futbolean eta esaten dena jokoa banatu, zabalean jokatu, funtsezko kontzeptu bat izan behar da ezkerrarentzat, burokratismoaren kontra eta guzti burokraziaren kontra, horizontaltasunez jokatu behar da, hau da, taldeen eta herri ekimenen autonomia errespetatu egin behar da, ezkerrak historikoki egiten jakin ez duena, batez ere marxismoaren ikuspegitik autokritika modura dinot. Parte hartzailetasuna edatu egin beharra, eta literaturaren arlora etorrita, ba sortu da Baztanen Hilbeltza, maiat sortu zen iparraldean, egon dira Larrabetzuko eskola, edo Ahotsenea, edo Zarautzen orain literaturia ekimenak, onjoak bezala sortzen direnak, sustatu egin behar dira, eta saretu, hau da, batu, eta betik, eta horizontaltasunez, joan gure komunitate hori, komunitatea eta identitatea esan dugunez, hori sortzen. Eta horren behikulua esaten dena euskara izatea. Eta hor euskararen guneak izatea eta batek esan zidan moduan, Joseba Tobar Arbuluk, behin esan zidan behira edorta, nik euskara ikasi nuen, behin ikimiliklik ikusi nuelako. Eta pentsatu nuelako zerbait galtzen ari nintzela, euskeraz enekielako. Orduan nik aldarrikatzen dudana da. Euskararen etorkizuna subjektu politikoaren, konstientearen eskuetan dago. Beste bultzada bat behar dugu. Norbaitek erabaki egin behar du euskeraz hitz egingo duela. Belaunaldi bat sortu behar da esango duena Bermion, Mundakan, Gernikan, nire inguruan non iaia ez dut euskeraz aditzen, esango duena guk euskeraz egingo dugu. Guk euskeraz egingo dugu. Hori falta dugu. Eta ez da egia, euskara ez da denona, ikusi dugu prozesu historikoa. Bosek ez du egingo, Pepek ez du egingo, badira euskaldunak esan nahi dut, baina ez dut egingo. Eta ikusiko dugu tarteko beste batzuk. Orduan,
Hori da, beraz, kulturfrontea ez dago utzita ez itxita. Eta hau, militantzia hau, ez badaukagu, ez dago zerreginik. Horrezegaitik, ekarri dut prozesu historiko honen aipamena ona, ze argi euki behar dugu, torturagarriak izateaz gain, Maior Orejak esan zuena, por suerte, mi abuelo que lo sabía, no me enseñó el vasco. Hau da, ja, ez zuen deabruaren hizkuntza hitz egiten, ez da? Eta, ba, hau ezek dira, oraingoz nire gogoetak, eskerrik asko. Eskerrik asko, Edorta. Zuk esan ez du eta oraingoz hau izan da, baina jarraituko dugu behin Ramonen hitzartzea amaitu ondoren. Bueno, hirugarren eta azken hitzartzeari helduko diogu jarraian. Ego Euskal Herriko sistema kultural komunikatiboaren atzerakada eta dependentziari buruzko diagnostikoa egingo digu jarraian Ramon Zallok. Eta EITB-en zein eremu digitalean eragiteko erronkak eta ekintzarako hainbat proposamen mahaigaineratuko ditu. Lege proposamena den ikusentzunezko komunikazio lege orokorrak nola eragingo gaituen ere aztertuko du datozen minutuetan. Ramon Zallo Elgezabal EHUko irakasle emeritua da, espezializatua egitura ekonomia ikusentzunezko kulturako eta komunikazioko politiketan. Jarraian landuko duen gaia euskal sistema kultural komunikatiboa, diagnostikoa, erronkak eta proposamenak. Zurea da hitza, Ramon. Eskerrik asko, bueno, arratsaldean denoi. Bueno, entzuten da ondo? Bai. Bai. Barkatu zuekin aurrez aurre ez egoteagatik. Bueno, eta nire ekarpena pues gaztelaniaz izango da. Euskaraz jende aurrean hitz egiteko errastasun faltagatik eta horregatik egingo dut aurkezpena erderaz, baina gero eztabaidan eztabarazorik bueno, hitz egiteko galderak egin euskeraz, eta bueno, ni gazteleraz publikoki ezin dut egin euskeraz, ez dauka errestasunik. Bueno, ni intervención, básicamente, va a ser bastante rápida, pero antolatzailei utxidiet dokumentua, osea que dau erabiltzeko. El tema es el diagnóstico, los retos y las propuestas para el sistema cultural comunicativo vasco en el área digital. Y en ese terreno, sí me gustaría señalar tres cuestiones. Una, aunque parece poco reiterativo abordar cuáles son los retos del ámbito digital, conviene decirlo, porque nuestra mentalidad ciertamente todavía sigue siendo en el campo cultural y comunicativo analógico, o es patrimonial, o es relacional, de la misma manera que en general nuestros recursos culturales son de esta era, pero debemos prepararnos a los retos digitales si no queremos que nos desborden y que al final aniquilen tanto lo que es presencial como lo que es analógico en nuestra historia. Por eso me voy a centrar a inicio con la ambivalencia de la era digital bajo tres prismas, que puede ser un poco cartesiano, la parte, vamos a decir, positiva, la parte, digamos, de claroscuros y la parte finalmente más oscura y un diagnóstico, en cierta manera, que indican que, como bien se dice, pues argia baina ilunagoa da el contexto de la era digital. En cuanto a los aspectos positivos, bueno, son los conocidos, la desmaterialización de la producción, ya no se necesitan soportes, la interactividad entre las personas, la clonación de los productos que evita la reproducción como tal, el abaratamiento de las producciones como tal, en la medida que no se requieren recursos y se eliminan intermediaciones, la gente se apropia la tecnología y ya no es el capital solo el que la tiene, sino que la gente usa, por lo menos en un bricolaje importante, la tecnología para sus propios usos, dispone de tecnología, se desintermedia porque las industrias culturales y los medios de comunicación que antes eran el filtro a la comunicación son saltados por los usuarios para poder intervenir en la mediación cultural o informativa. El tiempo ya no es el tiempo cronológico, es un tiempo subjetivo, virtual, que cada uno se lo organiza
para los usos y costumbres que tenga para ver o informarse o comunicarse, las parrillas que son de alguna manera un poco autoritarias o que son impuestas ceden lugar a las búsquedas en lo que cada cual desea, el homo connectus, sentido genérico, homus, dispone de una nueva destreza humana en un campo que antes no existía, que es el ciberespacio, un espacio virtual. Las informaciones y las imágenes no estratégicas, sobre todo, pues hay una sobreabundancia brutal, o sea que es muy difícil ahondar en ellas de tal manera que a veces las informaciones más relevantes buscan a los usuarios. Las personas son ya móviles, son ubicuas, ya no responden a una pauta jerarquizada a través del cronos, a través de las programaciones. Y además se utiliza, los accesos son multirrecursos, ya no es el libro, el disco, la radio, sino que se funden a través de la integración del conjunto de sistemas. Los hogares ya son ciberhogares, ya no solo reciben comunicaciones, sino que también emiten. El conocimiento se democratiza, por lo menos es mejor que en la era analógica, porque el acceso a la información ya se horizontaliza, incluso se genera desde los usuarios, y no hay gatekeepers, no hay controladores que dicen qué es lo que tienes que ver o usar. Otra cosa es que aparecen luego otros problemas a través de esta deriva. En suma, se puede considerar que lo digital es un avance para la humanidad, pero la nota importante que lo cualifica es que también entra por fuerza en la órbita del capital cognitivo. Yo me acuerdo que al principio, cuando surgió Internet, se decía, ya estamos en un sistema nuevo y aquí se destruye el capital, y algunos pensaban, no, habrá un momento en que la publicidad, el control de las informaciones, vaya entrando el display, o a través de las apps, canalizando todas esas comunicaciones para que al final el capital cognitivo, digamos, pueda adueñarse junto con el capital financiero del control de ese sistema que no podía quedar al libre albedrío de las distintas personas. En cuanto a los aspectos de claroscuro, bueno, el usuario es el centro del proceso comunicativo, pero no tiene el mando. Es decir, que una cosa es que todo el mundo se refiere a los usuarios como los a los que se remiten todo el tiempo las comunicaciones, pero no tienen el mando está en otros lados. La cultura micro y amateur, y para una pequeña nación como la nuestra, gana espacio, puedes comunicarte con otros, pero al mismo tiempo se es más dependiente de la cultura transnacional, con lo cual en comunidades como la nuestra tenemos el doble problema de la cultura transnacional de la que cada vez somos más parte y al mismo tiempo hasta la imitamos en ciertos comportamientos, y luego la cultura del Estado nacional, del Estado-nación, que es hegemónica. La información más estratégica está encriptada. Quiere decirse que lo que disponemos es esas comunicaciones, informaciones de usar y tirar, pero desde luego la información más estratégica no está a disposición de los usuarios, o está en Internet profundo, o está más bien en las bases de datos de los grandes controladores de información. La lectura que hacemos ya no es la clásica, lineal, sino que es no lineal, es asociativa, ya no es tan lógica. Los hipertextos invitan a una cultura más de flujo, poco segura, muy de asociación de ideas, menos cartesiana, más global y más volátil. Con lo cual, pues, aparece un desorden de flujos, criterios y valores, y donde hay pérdida de sentido, pero en cambio todo es más rápido, pero al mismo tiempo menos conflictivo. La cultura de este tipo es menos conflictiva que la fase anterior. No busca crispar, busca cultivar sobre todo sus propias clientelas. Los mercados se polarizan sobre pocos productos foráneos. Esto es, si ya ocurría antes, ahora ocurre a escala universal, en el sentido que son productos foráneos caros, sobre todo series y algunas películas, que prácticamente se estrenan a escala mundo. Y, digamos, iniciativas como Netflix u otras, pues tienen todo lo que es la comunicación por Internet, la televisión por Internet, en streaming, pues realmente es un fenómeno que arrasa y que deja bastante baldía el territorio de las televisiones analógicas en abierto y en parte las que están encriptadas. La competencia también está tocada porque los monopolios ya son no solamente a escala de un Estado, sino a escala universal bajo aspectos temáticos. Son monopolios temáticos que además hasta el momento, y en ello se está con la tasa Google o las multas por abuso dominante que de todas maneras no disuaden,
o la directiva del Parlamento Europeo de forzar una cuota del 30% en el audiovisual en streaming que tiene que invertirse, que tiene que programarse en audiovisual europeo, o la necesidad de contribuir obligatoriamente como otros operadores a la producción audiovisual europea. Estas son limitaciones que se van entrando, pero esto no impide que la brecha digital, aunque sea inferior a la era analógica, es sobre todo, en cambio, una brecha muy importante intergeneracional y a escala planetaria. ¿Cuáles son los lados más oscuros? Primero, el problema del poder. Los principales macropoderes planetarios en lo tecnológico van en un proceso de concentración con monopolización por segmentos. Es decir, el liderado en software, el liderado en televisión, como puede tener Netflix, o el liderazgo en YouTube, en vídeo de intercambio, etc. Es decir, el liderazgo que no solamente es en un campo, como puede ser el de Amazon, sino que irrumpe en otros campos para establecer una especie de oligopolio interno con ramas de influencia. Bueno, esa concentración es la más grave que ha habido en toda la historia. No se conocía en la época de Hollywood ni tampoco en el mundo de la producción analógica semejante control. Bueno, y además, en lo que se refiere a las comunicaciones sociales, pues son a su vez conductores algorítmicos nuestras respuestas, con lo cual nuestro comportamiento es más pavloviano, más a costa de la privacidad, se limitan las opciones e incluso la propia información se pierde el control por parte del propio usuario. Y estos son los nuevos intermediarios, llamados GAFAM, a los que habría que añadir otras empresas como Huawei, Alibaba, Tencent y otras. Y estas son las que tienen el mando de verdad. ¿Qué resultados tiene? Que la sociedad se convierte, por un lado, muy vulnerable en lo comercial. Los big data comerciales convierten a la ciudadanía en una sociedad transparente, visible, de cristal para ellos, no regulada, que es orientada, que tiene un control sobre sus usos, sus localizaciones y contactos. Y luego, en cambio, en lo político, pues la recogida de información permite que sea una sociedad vigilada, una sociedad expuesta a los poderes que buscan, de hecho, disciplinar la ciudadanía. Y de alguna manera, todo lo relativo a la biopolítica tiene que ver con esta gestión de la información sobre las personas. Y ambos realmente se subordinan al campo de la seguridad nacional. Bueno, por definición, esta nueva configuración es muy problemática para la democracia y la diversidad. Tiene además una agenda oculta de información y establece un tipo de relaciones sociales que podríamos llamar de relaciones públicas generalizadas. Toda la publicidad va entrando sistemáticamente en cualquier información, está presente. Además, Omnibus te entra por el móvil, te entra a través del televisor o cualquier cosa que veas en YouTube. Y bueno, pues la gestión a su vez social de toda esta dinámica, pues muy orientada por esos think tanks que son lobbies con intereses, con think tanks y lobbies que tienen intereses muy definidos, y un espacio oscuro de comercialización de listas, de personas, de costumbres, de tal manera que, bueno, esto se combina con el manejo de las emociones desde la inmediatez. De hecho, esto es lo que se ha llamado la algoritmización de las conductas. Y por otra parte, pues aparece también una nueva segmentación, en el nuevo campo, una segmentación social de corte clasista, pues alrededor de la biotecnología, en lo que se refiere a accesos, o en el campo de la inteligencia artificial, hasta qué punto puede perjudicar los procesos de deliberación, los marcos más conceptuales, más de pensamiento, más complejos, incluso la percepción sensible en beneficio de las reglas que establece la inteligencia artificial o los algoritmos que orientan una determinada dirección. En suma, bueno, aparecen así en esa era digital nuevas áreas de conflicto en nuestra época, los conflictos de la privacidad, la propiedad intelectual, los bienes comunes, la libertad de expresión, la neutralidad de la red, el nuevo concepto de servicio público. Bueno, y como está ahí, pues obliga a ubicarse, es decir, nos puede gustar o no, más bien no nos gusta, pero para gestionar el beneficio colectivo y acotar las dependencias se requiere hacer un esfuerzo en ese terreno, y por eso creo que lo idóneo sería una estrategia nacional de empoderamiento tecnológico, cultural y comunicativo en la búsqueda de tendencial hacia una soberanía tecnológica e infraestructural en campos diversos como el software, el hardware, el sistema de comunicación y en, por lo menos en hilos determinados de la que reproduzcan la propia cultura vasca, que es de lo que estamos hablando. Y esto antes de que sea demasiado tarde.
y ello además creo que es defendible con más razón en una comunidad como Euskal Herria. Es decir, que al ser pequeña debe apostar por sí misma con mucha más razón porque no es autorreproductiva y requiere además que sus recursos económicos, tanto privados como públicos, se orienten hacia la cultura, la comunicación y la tecnología como para hacer frente a esta era de capitalismo cognitivo en unas condiciones que no avasallen a una cultura pequeña que está al albur digamos, de los procesos universales y al mismo tiempo bajo la dependencia de un Estado unitario. El segundo tema que quería tratar, más breve que el anterior, es lo relativo a cuáles son el balance que podemos hacer en nuestra situación. Esto es muy conocido, o sea que bueno, pues tenemos una cultura por el lado positivo de fortalezas, pues tenemos una cultura propia y diferenciada, un patrimonio propio, una lengua, un alto nivel educativo, un nivel europeo de consumos mediáticos escritos y de radio en ese campo, el uso del euskera ha avanzado significativamente en los últimos años, hay una tradición artística y creativa, especialmente también en los ámbitos del euskera, un cierto volumen de producción en edición clásica de libros, música y productos de televisión. Tenemos un audiovisual ya propio. Hay un pequeño pero activo sector económico y hay también un servicio público que se llama EITB, que como veremos es mejorable. Hay también una tradición privada vasco-navarra muy amplia, empresa autóctona, aunque es descendente su influencia en lo que se refiere a prensa escrita en papel. Hay preferencia también por los medios propios en lo informativo, es decir, la búsqueda de información de proximidad sigue siendo un talante colectivo. Hay también un pequeño sistema local de medios en euskera y, lamentablemente, no hay cuotas de producción. Lo pongo como positivo porque sería posible situarlas para los medios de comunicación, tanto públicos como privados, a condición de establecer regulaciones para ello. Asimismo, las prácticas digitales en euskera, un 30% de quienes acceden regularmente a Internet, que es casi el 80% de la población, escucha música en euskera, es decir, que el euskera ha encontrado un estatus dentro de las prácticas digitales como tal, y en el caso de los vascohablantes hay una preferencia muy grande, alcanza que los vascohablantes, los euskoparlantes, hasta un 61,8% escuchan música regular en euskera, por más de que también pueda escuchar otras. A su vez, los internautas vascoparlantes intervienen también en euskera en las redes en un porcentaje bastante significativo. Está a gala el interés por mantener la lengua también y desarrollarla en las nuevas dispositivos y hay además una capa social culta con estudios que intervienen en esas redes para hacer que el euskera esté presente y tenga un buen posicionamiento en las redes internacionales. Y sobre las barreras o limitaciones para la participación en euskera, en una encuesta que se hizo en el Observatorio Vasco de la Cultura, la limitación principal para no hacerlo en más medida está en la calidad y interés de la oferta, por tanto eso es mejorable, seguido por la cercanía y diversidad de la oferta, de que haya proximidad e interés, y finalmente por la cuantía, que ahí tenemos siempre un hándicap para competir con la sobreabundancia de otras culturas, de otras producciones culturales. Otro aspecto negativo son la oferta educativa, cultural y artística es insuficiente, así como los incentivos a creación y producción. Son manifiestamente mejorables, creo que habría que hacer un esfuerzo añadido a ese respecto. El gasto per cápita en cultura en la comunidad autónoma vasca es bajo, especialmente bajo y por debajo de la media española, y en cambio Navarra es el más alto de todos. Y sin embargo, también hay que decir, el gasto público en cultura de la comunidad autónoma es más alto de todo el Estado si sumamos las tres administraciones, la autónoma, la comunidad autónoma, o sea, el gobierno vasco, las diputaciones y los ayuntamientos. De tal manera que lo que la gente no quiere gastar en cultura se suple en parte por el gasto público, pero eso no quita que no haya una querencia particular o una estima por la compra, por la adquisición, por el uso de productos en euskera y gastar en ellos, en soportes, sobre todo culturales, especialmente en la comunidad autónoma vasca, mientras que en Navarra es especialmente alto.
hay un gran distanciamiento entre el conocimiento del euskera, el uso y la oferta mediática en euskera y también la demanda, habría que añadir, la demanda de producciones en euskera, esto podemos hablarlo en otro momento, y nuestra producción pues más bien es escasa y cuando es significativa es de corta tirada. Es decir que el mercado vasco tiene el problema de que también prefiere la producción transnacional. Las empresas vascas son muy pequeñas, pero hay algunas que ejercen de tractoras, como puede ser EITB, Euskaltel, Elcar, cada uno en su campo y unas más que otras. La distribución, desde luego, es también un gran déficit. Y por otra parte, como otro aspecto negativo y que me parece central, es que hay un contraste entre el sistema comunicativo vasco y la realidad social, puesto que los medios a los que accedemos preferentemente, porque son los que están presentes en la oferta, son de ideología conservadora y de referencia nacional española, y señalo aquí algunos grupos mediáticos, como puede ser el Correo o el Diario Navarra, y en cambio la opinión pública vasca y navarra y su comportamiento electoral es muy otro. Es decir, lo habitual en Europa es que haya correspondencia, cierta por lo menos, entre ideologías, opinión publicada, opinión pública y voto. Aquí no. El peso, de todas maneras, de los medios es muy relativo, aunque no insignificante en la opinión pública, y la opinión pública pues tiene otros modos de transmisión comunitaria que suple parcialmente lo que no quiere no oír, sino lo que no ve reflejado en los medios tradicionales. Y el rol del sistema mediático en Egualde, por eso, no tiene un papel normalizador de la lengua, sino que, a su vez, ni de la lengua, ni tampoco de la cultura vasca, sino un papel aculturizante. Por parte la parte de EITB, bueno, yo creo que no sale desde hace muchísimos años de una crisis amplia, primero de legitimidad ante la población, de su lugar social, sus resultados, de su calidad, de su regulación, de su partidismo, una crisis también de identidad, ahora mismo no sabemos muy bien qué es, si es que es exactamente un servicio público, hasta qué punto cumple con esas funciones y cuáles son sus misiones y qué relación tiene con el arco parlamentario y con el gobierno en especial, también de adaptación al nuevo ecosistema comunicativo global, donde se han hecho ya cosas interesantes, pero creo que hace falta, al igual que hablabais antes, de una transición en el aspecto sociolingüístico, se requeriría una transición también en el aspecto mediático para EITB, y señalaría buena idea, y en menor medida financiación, donde siempre ha habido una cierta disposición para mantener EITB como sistema. Lo malo ha sido no tanto mantener el EITB, sino que no se ha cuidado el mantenimiento de otros medios pequeños, locales, en euskera, que también son parte de la red comunicativa vasca y que además permea en los círculos de la comunidad, de las bases de la sociedad. Bueno, el caso es que la rutina de décadas ha afectado a la idoneidad de EITB y, bueno, esto requiere algunas decisiones. También se carece de voz exterior y falta coherencia en el mapa comunicativo. Es decir, la voz vasca en el exterior es la que otros dicen que es, no la que se hace aquí a través de un sistema propio que podrá hacer aflorar frente a lo que puedan decir en Televisión Española o EFE o cualquier otra entidad. Y bueno, pues es muy, muy preocupante el sistema de radio y televisión porque se ha conformado como radial, hegemónico, externalizado, dependiente, competido y también es un alimentador diglósico. Bueno, ¿qué diagnóstico, por tanto? Bueno, pues el sistema mediático de Euskal Herria Sur se hila en cinco extremos, ¿no? Por un lado, la hegemonía comunicativa de las plataformas de Estados Unidos. En segundo lugar, la hegemonía audiovisual del sistema estatal, radial. En tercer lugar, la plutocracia mediática conservadora interna. En cuarto lugar, la hiperpolitización de los medios vasquistas, que los acantona solo hacia el sector más militante. Y por último, bueno, hay un medio público que, aunque sujeta a reglas, tiene enormes déficits. En suma, tenemos un sistema cultural comunitivo que no se corresponde con nuestra sociología cultural, política y de opinión pública, ni con un país que aspira a la soberanía. Es más, su estructura actual es un lastre para el cambio. Y por eso pues, se denota una dejadez insólita cuando se reclama soberanía y la que se tiene no se ejerce. De tal manera que se podría ejercer porque se es competente en televisión autonómica, local, en FM, y cabrían iniciativas estratégicas en telecomunicaciones o en campos de sociedad digital sin que eso se aproveche demasiado. Y en eso hay un error gravísimo del PNV al conformarse históricamente con el control de EITB mientras se enseñorían del espacio comunicativo vasco los otros media mediante un oligopolio público-privado de identidad española y encima se empeñan en no regular. Por eso
hay que entender que es imposible, impensable la soberanía política sin soberanía comunicativa. Es un ámbito en el que caben alianzas políticas o sociales, y cambiar el sistema cultural mediático es parte de la propia democratización política, de la Constitución Nacional y de la participación ciudadana. Y, por tanto, es necesario una regulación. Y entrando en ese campo final, y entendiendo que ya no me quedará mucho tiempo, en relación a la estrategia cultural, unas notas. Primero, para hacer sostenible el ecosistema cultural vasco, se requiere un sistema cultural comunicativo que, sin ser autosuficiente, no es posible serlo, sea, en cambio, integral, multimedia, bilingüe, con preferencia euskaldun y abierta en todos los soportes, con un mapa cultural territorializado y coherente también en patrimonios e infraestructuras. Y para eso es necesario proclamar la centralidad de la política cultural y comunicativa. Y contactar, y esto yo creo que a veces se olvida, que no se trata de tener más dineros para cultura, sino engarzar también la cultura en las políticas industriales y de innovación, porque la cultura es también parte de los sectores preferentes del RIS3, por ejemplo, en los que un país se construye al mismo tiempo que construye su economía, sus experiencias, su especialización de cara al mundo con sobreproducciones nuevas. Segunda idea, se requiere un impulso de medidas a favor del euskera, aunque especialmente Navarra se requiere aún más intensamente, y la necesidad de un cuadro más amplio de medios de comunicación en euskera y bilingües. Aquí creo que habría que pensar la posibilidad de dos canales compartidos de multiplex de TDT en euskera y castellano desde un segundo MUF que podría compartirse, de un segundo multiplex que podría compartirse con Afarro y que cabría solicitar, si las administraciones nuestras quieren, solicitar a la administración Sánchez, porque hay espacio. La promoción de euskera pasa por reforzar el lugar social de ETV1 y su presencia, que ya ha iniciado, también en ETV2. Y desde luego en reforzar un sector audiovisual propio que haga atractivo las comunicaciones y producciones que se hacen en castellano y en euskera. De todos modos, sin olvidar la realidad sociolingüística que hay que partir, evitando la desconexión o el desapego de franjas importantes de audiencia. En las redes el uso del euskera tiene una buena posición, pero proporcionalmente es superior y superior a los usos presenciales porque es la lengua vehicular para entre no pocos jóvenes activos. En tercer lugar, se requiere un sector económico cultural comunicativo, pero también en multimedia, software, aplicaciones que requerirían sistemas de incentivos fiscales, de alimento a la producción propia, incentivar la emergencia de medios independientes online, especial atención a los medios locales y a proyectos de contenidos multiformato, multisoporte o multicanal. Y se trataría también de reponer una línea que hubo de financiación para audiovisual bastante generosa que se echa a faltar. Así como reclamar el conjunto de la competencia audiovisual. La competencia de cine no la tenemos, digamos, todavía asignada porque no se ha querido pedir. Y creo que sería importante hacerlo porque tiene más ventajas el disponerla que no disponer de ella. Incluirlo también en las preferencias económicas y fijaros que en la última distribución para los proyectos Next Generation en Europa, han entrado solo dos proyectos culturales. Barkatu, Ramon, esaten diate, galdera asko ditugula zai, eta mesedez, minutu batean bukatu balin badezakezu, eskertuko dizu. Ederto. Vale, conforme. La cuarta cuestión sería la defensa del procomún, de tal manera que se gestionen más portales públicos, que se hagan polivalentes, favorecer los consejos de redacción. La quinta idea es las gobernanzas que hemos hablado en otro momento y que se requieren los estados generales de la cultura y la comunicación. Para ese debate sería necesario esos estados generales. Al igual que en los gobiernos debería haber una consejería de cultura y comunicación, sin separar cultura y comunicación como tal. En sexto lugar, habría que redefinir EITB. Y eso sí lo comento. Se trata de concebir EITB como un servicio público interactivo, multimedia, multiplataforma, sustituyendo el modelo organizacional total que es hoy por sociedades y canales, cada uno con su programación, su producción, sus relaciones, por otro, centrado en los usuarios y contenidos y tendente a compartir por el conjunto de sociedades y soportes elementos de programación, redacciones, producción, etc. En séptimo lugar, se requerirían planes para la euskarrería digital, bueno, se requeriría una directiva propia de servicios audiovisuales,
una directiva también sobre los derechos ciudadanos en comunicación y sobre el derecho a la información, una normativa también sobre derechos ciudadanos en cultura, como ya tiene en Navarra, pero no la hay en la CAP, pero incluyendo lo digital. En octavo lugar, afrontar la internacionalización vía Etxepare, Príncipe de Viana y IECE, así como con un label propio. Y por último, algunas normativas pendientes, y con esto acabo, de la comunidad autónoma serían una ley general de comunicación, una ley del Consejo Audiovisual, una ley de ITV, incluyendo una agencia de noticias que hay en su interior, un plan de Euskadi Digital, declaración de los derechos del usuario en comunicación, ampliar los acuerdos con Navarra y Mancomunidad y Iparralde, desarrollo de decretos varios y repensar el modelo de comunicación de Navarra, compaginando la presencia de ITV y el desarrollo de comunicaciones propias del sector público también en Navarra. Bueno, mila esker, hau da dena. Mila esker, Ramon. Egia esan, pena bat izan da etetea injustu neurrizteatzen inguruan hitz egiten ari zinenean, baina tira, jarraian galderen txandari ekingo diogu eta eztabaidarako tartea zabalduko da eta beraz, orduan izango duzu sakontzeko aukera. Printzipioz niri orain eskatu diate laburpen 5 minutuko laburpen bat egiteko, ez diazu erraxa jarri eta azkar batean botako ditut ideia nagusi batzuk edo horretan aleginduko naiz eta bitartean zuek esan bezala prestatu itzazue zuen oharrak, iruzkinak, ekarpenak eta gogo handiz jasoko ditugu. Paul Bilbaorekin hasi dugu panela, trantsizioaz hitz egiten, trantsizio politikoaz, eta beak aipatu ditu, trantsizioa bera nola ulertzen duen azpimarratu du, egoera batetik besterako bidea egitean datzala, aldaketa prozesu bati erreferentzia egiten diola eta botere politikoa hartzea suposatzen duela. Jarraian garatu du bakoitzak ze esan nahi izango luken kasu honetan, botella bete egin behar dugula aipatu du batetik lehen puntu horri begira, egoera zein den analizatzerako orduan, aipatu da ere 2001 kontseiluak egin zuela azterketa bat, eta ondorioztatu zela ordutik behintzat, erabilerak ezin duela aurrera egin hizkuntza politikak birpentsatu gabe. Beraz, jauzia egitea beharrezkoa dela, garai hauetan hizkuntza eskubideen urraketak kronifikatzen ari direla, eta zentzu horretan kezka handia dagoela sektorean. Pandemiak egoera ahulenean daudenak kolpatu dituelako gehien, eta tartean hizkuntza eskubideak urratzen ari direlako. Beraz, fokua jarri beharko genukela pandemiaren ondorioak zein izango diren analizatze horretan. Aldaketa prozesu bati erreferentzia egiterako garaian, azpimarratu gizarte eredu berri eta hitz egiten dela trantsizioaz ari garenean, eta gizarte eredu berri batek ezinbestean eskatzen duela hizkuntzaren ikuspegia bertan txertatuta egotea. Trantsizioak balio behar lukela euskal hiztunok ere botere hori hartzeko, hirugarren puntuari dagokionean, botere politikoa hartze horretan. Finean, paradigma aldaketa honetan, ezagutza eta erabileraren arteko dikotomiatik katramilatu beharrean, ondorioztatu daitekeela, gakoa dela erabilera erosorako baldintzak sortzea eta bermatzea. Eta horretarako bete behar direla batetik baldintza individualak eta bestetik baldintza kolektiboak. Printzipioz, gero ideia oso garrantzitsuak bi ardatz nagusitu ditu kokatzeko gaur-gaurkoz biztigun unean zein diren bi ardatz nagusiak, batetik ezagutzaren unibertsalizazioa eta bestetik esan bezala erabilera erosorako espazioak sortzen. Eta horretarako hainbat esparru nabarmendu ditu garrantzitsuak direnak, administrazioa kasu edo hezkuntza ingurumen digitala eta abar. Azkenik azpimarratu ere, hizkuntzaren ertzetik beste ertz batzuekiko empatia izateak duen garrantzia, eta hortik sortu daitezken sintoniak eta espazio partekatuak. Horrela utziko dut, edortarekin jarraitu dugu, edortak historiari begira egin digu errepaso sakon eta interesgarri bat,
Eta, bueno, ez naiz hasiko ni hemen historialari paperean ez sartuko, baina, bueno, bai banatu ditu bai historian zehar izan ditugun bulkada edo fase kulturalak, batetik gerra garaia, bestetik ekin eta jakin garaiak, deia eta egin sortu zireneko garai horiek, eta bai alde batekoek eta bestekoek sortu zituzten hildoak. Gaur egungo egoerari erreferentzia egiteko Big Mac eredua izendatu du definitzeko nolabait gaur egun bizi dugun egoera, egoera toksikoa dela dio, eta txikia denarentzako ba, mehatxu bat, ez? Kasu honetan guretzako. Kulturatzat hartzea Game of Thrones adibidez, ba, bueno, turismoaren adarra elikatzeko modu badela eta kultura ba, beste interes batzuetarako zentratza suposatzen duela ere azpimarratu du, eta bueno, bertakoa sustatzeko apustu egin beharra. Bueno, eta gaur egungo egoerari begira, alternatiba batzuk zerrendatu dizkigu, argi adierazi du proiektu toksikoei diru publikorik etzaiela eman behar, bertako produktuak sustatu behar direla, saretzea dela garrantzitsua orain, bai herrien artekoa eta auzoen artekoa, eta barnemugak gainditu behar dugula. Amaiera aldera, ezina ekinez egina leloa eskaini digu aurkezpenean, eta aipatu du zabalean jokatu beharra, horizontaltasunez, partaietza sustatuz, eta orain bat ekimen zehatz ere aipatu ditu, ekimenak sustatu beharra, eta hori komunitatea sendotzeko zein garrantzitsua den. Aldarrikatu du subjektu politikoaren eskuetan dagoela euskararen etorkizuna, eta beraz baita euskal kulturarena ere, eta kultur frontea ez dagoela utzita, militantzia hori ezinbestekoa dela aurrera egiteko. Eta azkenik, Ramon Zaiok egin digu hitzartzea, arlo digitalari erreparatuz ekin dio, ba, bueno, berak identifikatua dituen erronka horiei aurre hartzeko beharraren garrantzia, eta kasu horri begira, ba, aurrez aurre daukagun ambiguotasuna, edo bueno, alde argiak eta alde ilunak aipatu ditu. Aspektu positiboi dagokienean, arlo digitalean, ba, desmaterializazioa, interaktibitatea, jendearen eskura egotea teknologiak, ezagutzaren demokratizazioa, eta bar. Eta aspektu ilunetan ere sakondu du. Erabiltzaileak ez duela bere gain kontrol osoa, naiz eta erdigunean egon, kultura transnazionalarekiko dependentzia, fluxuen desordena, arrakala digitala, monopolizazioa segmentuetan, Google, Apple eta barren boterea, eta bueno, gizartearen zaurgarritasuna eta kontrola. Bueno, jarraitu du zerrenda horrekin, konfliktoa sortzen direla pribatutasunarekin, erabiltzaileen datuen kudeaketarekin, eta bueno, zentzu horretan ba, burujabetza teknologiko eta komunikatibo baten beharra daukagula, eta lehen bai lehen heldu behar diogula gai horri estrategia nazional baten bidez. Bueno, kultura eta teknologiaren atalean espezializatu beharra ere nabarmendu du, herri bezala, eta bueno, zentzu horretan, hainbat aspektu positibo ere atera ditu, ba, bertako kulturako izpen propioa izatea, euskararen erabileran bueno, ba, nabari den goraka da, bere hitzetan, bertako edabideak ba, bueno, baditugula, eta bueno, hor dagoela ITB ere, naiz eta kritikoa agertu den, eta baditugula datu baikor batzuk, eta zerrendatu ditu bat baina gaiago, baina bueno, besteak beste euskal hiztunen 140ak euskara darabilera sarean. Aldiz, eta alde ilunari begira, hezkuntza eskaintza kultural urria dagoela ba, nabarmendu du, EAen kulturan perkapita gastuaren kopurua oso baxua dela, sistema komunikatiboaren eskaintza hein handi batean gaztelaniaz dela, eta EITB gaindiko euskarazko edabideak ba, ez direla zaintzen. Gure ondorioztatu du gure soziologiarekin eta iritzi publikoarekin ez datorrela bat egun Euskal Herrian daukagun errealitate komunikatiboa eta erabat menpekoa dela. Eta bueno, zentzu hortan mai gaineratu ditu amaieran eta hor eten egin behar izan diogu, beraz
jarraian ea sakontzeko aukera daukagun, ba, ekosistema kulturala jasangarria egiteko baldintzak mai gaineratu ditu. Besteak beste, euskararen aldeko apustua egin beharra eta tartean EITB-n euskarazko edukiak indartzeko premia, sektore ekonomiko kultural komunikatibo bat behar dugula, gobernantza eredu bat beti gorakoa izango dena, EITB birdefinitu beharra errotik eta hor azpimarra berezia jarri du, eta bueno, plan zehatzak behar ditugula Euskal Herri digital bat eraiki nahi baldin badugu, nazioartekotasunari ere erreparatuko diona. Bueno, ba printzipioz guk oraingoz gure lehen atal hori amaitu dugu eta orain ikusentzulen atalari ekingo diogu jarraian. Horretarako nik hemen daukadan tablet honetan jasoko ditut zuen galderak eta ja jakinarazi digute ez direla gutxi, baina hau irikitzen dudan bitartean nik aprobetxatuko dut hemen daukadan galdera bat botatzeko, galdera orokor bat, hiru hizlariek erantzun dezakezuena. Eta honakoa da. Etengabe ari gara bide gurutzeaz hitz egiten, trantsizioaz, eraldaketaz, eta hor beti ateratzen da binomio bera, konpromiso politikoa eta herri gogoa. Nola ikusten duzu dagoela gaur gaurkoz puzlearen bi zati ezinbesteko horien arteko oreka? Ba, niretzat esaterako Polen azken ekarpena benetan ez neukan entzunda garrantzizkoa da. Hau da, hiztunari bermatu egin behar zaio erosotasunez euskeraz hitz egiteko, jarduteko eta bizitzeko aukera. Horretan bat nator. Eta ez dirudi kontrakoa denik, baita ere herri mailan esaten dena, herrian eta hiztunen artean sortu behar dela iraultza bat. Eta eskoletan eta ikasi duguna kalean hitz egiten hasi behar dugula. Harritzen naiz, Bilbon, gazteen artean edo zein tabernetan euskeraz eskatzen duzu eta badakite zerbitzariek, eta ez dugu hori egin. Beraz, nire gogoetaren parterik handiena izan da esateko onaino iritzi baldin bagara, izan dela belaunaldiz belaunaldi, beti egon delako alako gogo bat edo egoeraren kontra egiteko, ez da? Segure egoerea, Unamunoren garaitik badirudi beti izan dela desesperatua. Desesperazioan bizi gara orain dela 100 urte. Eta biak ikusten ditut. Eta noski hor tartean dago Paulek oso ondo esan duenari eusteko Ramonek planteatu duena. Unibertso digital honetan gure hizkuntza non dago? Ze unibertso horretan bizi gara eta unibertso horretan ez dago, ba ezin dugu euskeraz bizi. Bueno, nahi balima dezu erantzuna osatu, bestela galdera mordoa dauzkagu hemen eta beste batzuei emango diegu hitza. Kasu honetan, galdera bat Ramonentzat Antxonen eskutik. Eta hala dio. Lan gatazkak erresidentziatako eredua, kultura, euskara, hondakinen kudeaketa politikatik atera behar dela entzun dugu etengabe azken urte hauetan. COVID-19arekin ere osasuna politikatik atera behar dugula esan digute. Bitartean ordea irizpide politiko oso zehatzekin bideratuak izan dira. Ez alda momentua eztabaida hauei guztiei eustekoa politikaren zentroan jarrita eta irizpide politikoen baitan jarrita. Bueno, yo creo que en estas condiciones, en la situación del COVID, por ejemplo, nos ha dejado en todo lo que se refiere a la pandemia y los usos sociales, es que hemos ido hacia atrás en sociedad civil, puesto que hemos tenido que estar recluidos, en las relaciones también relativas al euskera, y que puedan profundizar las permeabilización social. Por lo tanto, el afincamiento dentro de los hogares ha sido un problema para todos los aspectos que tienen que ver con el desarrollo cultural. Pero yo creo que es inevitable que sobre estos ámbitos discutamos en claves políticas para darle salida,
porque desde la política es como se puede reconducir aquellos aspectos de riesgo que también hay para procesos autoritarios que el afincamiento o el confinamiento en los hogares puede tener y de hecho supone un cierto retroceso social. Bueno, yo creo que es el momento también de sacar en la política recursos y decisiones y debates que no tienen por qué esconderse por motivo de la pandemia, sino todo lo contrario, sino que nos obligan a repensar un montón de cosas que creo que hemos aprendido unas cuantas de ellas en este periodo de pandemia. Ados, urrengo galdera Pauli zuzendua da. Eta hala dio, zer pentsatu behar dugu ETB baten ereduaz, non Euskal Herritarrak, Rantxeren, Herri Kirolen eta Txomin Agirreren bukolismo hartako kontsumitzaile izatera mugatzen gaituen. Ez aldio erantzuten Euskal Kultur eta Komunikazio Estrategia murriztaile eta simplista bati. Nik uste dut galderak berak erantzuten diola galderari. Zain dute, lehen aipatu dugu pandemia egoera eta bueno, horrek ze arrastu utzi duen euskara normalizazio prozesuan, baina esan du elementu positiborik. Eta hori ikusi dugu euskarazko oroar, salbuespen batekin, hori ETB izan da, segretatu duen euskarazko edabideekin. Euskarazko edabideek, tokiko edabideek eta barrekoek inoizko ikusle kuotari kaltuenak izan dituzte. Zergatik, ba, herritarrek hurbileko informazioa nahi zutelako, euskarazko informazioa behar zutelako, eta bar, eta bar. Benetan, nire ustez, aukera bat galdu egin da. Espero dezagun, alako egoera bat berriz ere, gertatu behar izatea alegia, ETB batek aukera bat galdu zuen, itxieran benetan euskaldunon erreferente bihurtzeko, komunitateen erreferente bihurtzeko beste hainbat edabide bihurtu ziren bezala. Eta lehen batek aipatu du, politikaren azkenean dena da politika eta erabaki guztiek badagate bere hizkuntza ikuspegia. Eta hor, autu bat egin zen ETB biren alde eta beraz, esan nahi dut, ETB bat atzean geratu zen eta jasai izango da berriz ere horregon detezken ikusleak eta ikusetatuak eta bar berriz guratzea. Nik uste dut, hausnarketa integral egin behar dela, EITB-ri buruz, azken finean, EITB ente publikoa da, zerbitzu publikoa eskaini behar du, eta euskara normalizazioan aktibo behar izan du. Gaur egun dagoen banaketak ez da gainolako logikarik, ja, hori da, bada, garatu ben beste ideia bat, hemen gizarte elebidun batean bizi garela, ni ez naz bizi gizarte elebidun batean, hori herritar elebidunak bizi dira gizarte honetan, baina zoritzarrez gizarte hau, bi hizkuntzatan funtzionatzen du, frantsesez eta gaztelaniaz. Zegoetan orduan, eta orduan hori, erreplika hori egin zuten ETB-en, ezta sortu dezagun normen bikoizketa, ETB bat euskaraz, ETB gaztelan. Sistema horrek ez du funtzionatzen. Sistema horrek ez du funtzionatzen. Horrek ez dut, berplanteutu behar dela, EITB osoa, eta hor, gainera, inkluso, ez dut horren alde egiten, baina gaztelaniazko kate bat balego ere, gaztelaniazko kate horrek ere, ze funtzio bete behar du euskaren normalizio prozesuan. Ze gaur egun, bai hizkuntza dagokionez, bai referente kulturalei dagokionez, eta bar, bai da ETB bik ez diola mesede handirik egiten euskararen eta euskal kulturaren transmisioari. Orduan, iruditzen zait, zalantzari gabe, hor, bueno, benetako eraldaketa bat egin behar dela gaur egun dakagun, EAen dakagun telebista publikoan. Ados, urrengo galdera Ikerrek Edortari. Kaixo, ederra egin duzu errepasoa Edorta. Zer garrantzi du sortzaileengan eta sormenean orokorrean azken urteotan Durangoko azoka edo Ahotsenea bezalako proiektuek? Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko. Lehenengo eta behin, gauzatxo bat bakarrik lehen astu zait, transizioare, reformaren blokeak hitz bat likidatu du, diglosia. Eta beste bat sartu du, elebitasuna. Elebitasunik ez dago, diglosia egoeran bizi gara. Noski, Durangoko azokan sortzaile batzuek, hainbeste negarren txunda, ze negar egiten zen amaiera merkatua dela auta bestea, ba, pentsatu genuen eta bideratu genuen sortzaileen gunea sortzea. Eta eredu hau, guk sortzaileok, nahi genuken ineuk, eta horretan ibili garenok eta gabiltzanok, aurten esate baterako pandemiaren erantzuna zein izan da eta galdaka hon beste gune bat sortzea izan da,
ba, gure esku ere hartzea hori. Eta horregaitik, erakundeetan eta diru banaketetan eta boteregunetan politikan ari direnek garbi eduki behar dute sormena sortzaileon eskuetan izan behar dela. Gu geu ere kultura garela. Eta inbertitzen dan dirua, inbertitzen dela herriaren ongizatean, gure ikuskizunetan eta azkenean hemen Ramonek planteatu duen guzti horretan. Geuk bete behar dugu hori, geuk sortzaileok, eta geuk behar dugu hilbeltza bastanen dagoen bezala hemen, edo festival txikiak, edo musikarientzako guneak, edo udako zirkuitoak, eta gure antzerkigintza, eta orduan guri autonomia eman behar zaigu, eta horregaitik aldarrikatzen dut baita ere horizontaltasuna hierarkien kontra. Ze amaitzeko klientelismoak piramideak behar ditu. Norekin hitz egin, gero piramidean banatzeko horrek. Eta kulturaren klientelizazio hau izugarria da, toksikoa da. Tira, urrengo galdera Idoiak bidali digu Ramonentzat. Kultura eta politikaren arteko konexioa aipatu da, markatu. Konpartitzen dut eta horregatik luzatzen dizuet galdera. Herri ikuspegi batetik, erakunde publikoetatik ez ezik, gainerako erakundeetatik ere, euskal izaera bere aniztasunean eta bere aberastasunean erakundetzeko, lurraldetasunaz ari naiz, lurraldetasunaz ere ari naiz, barkatu, nolako kontsentsu edo estrategiak garatu beharko genituzke? Yo entiendo que hay dos campos distintos, por un lado el de la sociedad como tal y otro el de las instituciones. En el campo social creo que tiene sus propios ritmos, tiene su diversidad, tiene sus modos de compaginar, de acercarse, son procesos largos de integración social que tienen que ver con ámbitos sociolingüísticos. Y otra cuestión es la política, que es más dada a políticas a corto plazo en una legislatura donde se puede dar pequeños saltos, pero que tienen que ser respetuosos con los propios procesos de cambio social y al mismo tiempo acompañarlos. Lo que pasa es que no todo el mundo quiere acompañar, sino que quiere es ahormar esos comportamientos sociales para, digamos, derivarlos hacia la marginalidad. ¿Cuál sería la política más ideal? Pues aquella que tiene que ver, la que he contado, con la gobernanza, con la participación, con el abajo arriba, con hacer caso de los usos sociales, de apoyar los pequeños proyectos, como dice Dorta, pero bueno, yo no sería contrario tampoco a los grandes proyectos que de alguna manera pueden dar visibilidad a una cultura nacional que necesita también de expresiones en el exterior y que eso forma parte del capital cognitivo, pero al mismo tiempo estamos también en un sistema que por el filtro económico pasa la realidad de las producciones que luego tiene el mercado. Ese doble componente es con el que hay que jugar y por eso entre lo político y lo social hay, digamos, una diferencia. Entenderla significa que a veces lo político se puede ir más lejos que los propios procesos sociales, pero siempre hay que respetar los procesos que en la sociedad se dan para que se homologuen lo más que se pueda en el mundo político institucional. Urrengo galdera denei zuzendua dago, Iñakiren partetik. Hala dio, hip-hopa euskaraz, flamenkoa, txalaparta Afrikako bomboen ondoan, bertsolaria Kubako repentistekin, euskal teknoa, euskarazko idazleak hainbat hizkuntzara itzuliak, kultur eta sorkuntzaren bioritmoa ona dirudike ados zaudete, nola irudikatu ordea bagaudela, bagarela, ari garera merkatu globalak dakarkigunaren aurrean. Bo, nik, nik neuk ez daukat bat ere zalantzarik guzti hori sortzen ari gara. Eta euskarria edo transmisio euskaraz egiten da kantatua denean. Eta esan nahi dut baita ere gauza handiak egiten dira. Ahotsenean musikaren arloan ematen diren kontzertuak ikusgarriak dira. Horregatik ez dut kentzen zera Ramonek dinoana, gauza handiak ere egin daitezke, ez dut esan nahi txikia. Baina gakoa galdera horretan dago. Zelan ete den
ote den posible zorkuntza guzti hori izatea, eta zorkuntza guzti horrek ez izatea beharko lituzken edabideak, tenion medioak eta lekuak izartean, irratietan eta bar. Eta ideia bat eman du Ramonek lehen, Frantzian, bigarren mundu gerraren ostean kuotak sartu ziren. Irratia ipini autoan, eta egin barridoa eta hori, eta gero ezango didazue, Aziso Morrostron da amaitu Baionan, zenbat kantu harrapatu dituzuen, euskara zenbat emisoratan. Eta oso ona da esan duzun guztia, hip-hopa euskaraz, edo bikote kubatar horrek egiten duena euskaraz kantatuz eta bar. Hori da. Galdera usnarketa bat bidali digu Dorok. Ez duzu uste euskarari ez dagokion menpekotasuna sortu diogula? Hiztunen ahotan mantendu duen lurrarekiko loturatik atera eta metropolira bidean galdu garela. Ekoizle izatetik jale izatera pasa gara inorena gainera, ze hizkuntzatan mintzatzen da gure suministratzaileen 80%. Baina uste dut, metropolirako bidea egin behar dugula. Zain dut, hori argi dago. Euskarak metropolirako bidea utzi egin behar dugula. Nik erlajazioa, behar nire badaitz bat, eta askota erabiltzen dut, egia da, badagoela erlajazio bat. Erlajazio orokor bat hizkuntzaren afera. Eta hori bereziki Euskal Autonomia Erkidegoan, ez? Badirudi, ja, egin beharreko guztia egin dela, neurri handi batean, ez, ja, beraunaldi berriak antza, badatoz, euskaldunak, bueno, badakagu oraindik konpontzeko zerbait, osasungintzan, justizian, badagoela, bidea eginda dagoela, hizkuntza ja ez zaio gatazkari lotu behar, ez da problematizatu behar hizkuntzaren afera, bueno, badira konpontu beharreko gauza txiki batzuk, kao, horre guztiak azkenan eragiten du komunitatean autopertzepzioan. Eta lehen esan duena eta gainera, hortaz, erantzukizun guztia jartzen da iztunarengan. Ez ezamen egin beharreko guztia egin behar zen, eta horan honek aurrera egiten, espadun nahi batu den kristalezko zapai hori da iztunak ez duelako egiten. Ez, gugezen dugu bezala, baldintzak ez dauden horan ikuste dut hor, badakagula arazo handi bat. Ez, naturalizatu egin dela ja, bueno, urratzak edo egin beharreko guztia, nolabait, euskatu non marki digoi lotuta berezik, eh? Jau, saia da, korrente horren kontra lan egitea, nolabait irudikatzeko, ez, benetan, oaindik, egoera gutxituan gaudela, oaindik, atala diren toten batzuk, egiazkoak ez direnak, alegia, beraldi berri dagokienez, bueno, zut, hainbat eari mutur daka honek. Kontua da, nik usutor jokatzen dugula bereziki, apurat gure, etorkizuna, eta horregatik zen nuen, garrantzitzu dela paradigma aldaketa hori ematea. Ez gete zen katramilatu zagutzera bidearen afera horretan. Hitz egin dezagun beste parametro batzuetan, benetan danok kontzientzia hartzeko, den esan dagoa, botikaren eta torralaren adibidea botika bete behar dugula, baina finean neurriak hartu behar direla botika betetzeko. Eta neurriak erantzunkizun partekatuaren bide. Gaur hizkuntza politikaz hitz egiten ari gara, instituzio, botere publikoa dagokiena, lehen esan dut, hizkuntza politika eragile guztion, normanako guztiok barruan dakagunez, zer da, alegia danok egiten dugu hizkuntza autoa, eta bar, eta bar. Horrek uste dut, benetan aldaketa edo txip aldaketa egin behar dugula zalantzari gabe. Tira, buru jabetzaren ideia behin baina gehiagotan agertu da. Galdera bat egin nahiko nizueke, baina okerrez banago, bi minutu besterik ez dira geratzen, beraz, bueno, azken oharrei helduko diegu. Beti ere kontutan izan, bidaltzen dituzuen ekarpenak eta iruzkin guztiak aintzat hartuko direla, eta bueno, tokia izango dutela, naiz eta gaur orain eta hemen ez daukagun denbora gehiagorik galdera gehiago erantzuteko. Mila esker galderak bidali dituzuen guztiei. Iragarri behar dut ere, EH Bilduko Kongresuaren baitan izango ditugun urrengo jardunaldiak, martxoaren 26 eta 27an izango direla, bizitzak erdigunean lelopean, zaintza eremuaren abordaia feminismotik lantzea helburu izango dutenak. Bertan elkar ikustea espero dugu, eta orain, eskerrak ematea besterik ez zait geratzen, pantailaren bestaldean izan zaituztegun guztiei, eta mila eskerreren nola ez,
panela hau edukiz betetzen lagundu diguzuen izlariei. Paul, Edorta eta Ramon, nahi duzuen erarte, eta mila esker. Jarraian, Arnaldo Otegik itxiera emango dien merezi duzun herria jardunaldiei. Ondo izan eta zaindu. Kaixo. Kaixo guztioi, eta bo, lehenik eta behin mila esker halako ekimenetan parte hartzen dezuten guztiei. Baita ere orratzean lanean ari diren langileak esan behar nituen, baina militantei esango nuke bere lan eskerga militantea delako, eta beraz horrekin hasik nahiko nuke nire hitzaldia eskerrak emanez. Askotan esaten dugu eta herri honetaz mintzatzen gara, baina askotan ere kontziente gara Euskal Herria berosotasunean biztanleriari dagokionez metropoli handiko auzo bat besterik ez dela. Bere txikitasunean handia den herri bati buruz hitz egiten dugula. Eta ez da txantxetakoa halako asteburu batean, ostiral larun bat honetan, milatik persona baino gehiago eztabaidatzen aritzea, kolektiboan eztabaidatzen aritzea, ekarpenak egitea, erreflexioak egitea. Uste dut horrek ematen diola tamaina herri gogo horri, eta horrek ematen du bere txikitasunean herri honen handitasuna zertan datza. Halako hitzalditxoak eskatzen didatenean askotan, bueno, aprobetxatu egiten dut goitza mendira juteko, musika pixkaten zuteko eta horren inguruan gogoetak egiteko, ez? Badakit Edorta asko juten dela hondartzara. Badago itsasora begira dagoen herri bat eta badago mendira begira dagoen herri bat ere bai, ez? Baina aprobetxatu egiten dut eta gaur justu honetaz hitz egin behar nuenean, Ruper Ordorikaren Matin Larralde abesti asko maite dudan abestia denez, eta baita ere Joseba Sarriunaindiak idatzitako testua asko maite dudanez, horri bueltak ematen gogoeta bat etorri zait burura, ero gutxienez erreflexio bat etorri zait gogora. Ni asko identifikatzen naiz abesti horrekin, beste abeste urte desente eman nituelako Lapurdin errefuxiatu gizara, eta beraz identifikatzeko aukera asko ematen ditu abesti horrek, baina badago abesti horretan gauza bat esaten dena, eta da korapiloak deslotu esaten da. Suposatzen dut ongi egina dagola, ez dakit ez dator jatorriz desatar hitz espainolez hitz egiten den hitz horretatik, baina nolabait ere gaur egin duguna hemen eta atzo egin duguna hemen eta askotan egiten duguna hemen, hori baita, gure militantzia zer da ba, korapiloak deslotzea ez baldin bada. Guk deslotzea baino, korapiloak askatzea deitzen diogu. Gurea, Maialenek askotan esaten duen bezala, askatasuna delako. Eta korapiloak askatzeko militanteak garelako. Zentzu horretan gogoratuko nuke, nire filosofia ikasketak bergogoratuz, Aristotelesek esaten zula, korapilo bat askatzeko lehenik eta behin ongi jakin behar da nola egina dagoen. Eta uste dut halako ekimenak eta egunerokotasunean egiten ditugun asunarketak eta azterketak korapilo horiek nola eginda dauden identifikatzen pasatzen dugula denbora desente. Gu korapiloak askatzen ditugu militanteak gara. Edo saiatzen garena bederen. Beti ere ez dagolako gure eskutan korapilo guztiak askatzea. Korapiloak nola egina dauden horretan, hasiko baginateke irakurketa klasiko bat eginez, esango genuke marxistak garenok, korapiloak identifikatzeko eta korapiloak nola egina dauden hitz egiteko ero hausnartzeko beti ere forma klasiko bat badagoela, baldintza subjetibo eta objetiboaz hitz egiten duena, las condiciones objetivas y subjetivas. Así es como uno aprende a describir con mayor o menor exactitud los nudos que identifican la vida social, institucional, la vida de los pueblos, etc. Nik uste dut momentu honetan, hirugarren hausnarketa bati erreparatu behar diogula benetan korapiloak nolakoak diren eta nola egina dauden erreparatu nahi baldin badiogu. Eta bada errealitate objetibo bat, eta errealitate objetiboari buruz hitz egin dezute. Eta nabarmenez aspaldidanik egiten dugun hausnarketak objetiboki zuzenak dira,
munduak gauza desente ditu konpontzenko eta radikalki konpontzeko ere, baina baldintza subjetibo erreparatzen balin badiogu uste dut azken garaia honetan badaudela hainbat eta hainbat faktore subjetibotasun hori nolabait ere kolpatu, moldatu, berreraiki egin dutenak. Nik askotan aipatu izaten dut hiru errealitatean bizi garela momentu honetan gizakiok munduan eta Euskal Herrian. Bada realitate objektibo bat, bai da subjetiboki bizi dena eta gero bada bat niretzat funtseskoa dena momentu eta koiuntura historiko honetan, eta da errealitate autopercibitua. Bakoitzak bere burua nola ikusten duen. Horrek gero eta nola baiteko garrantzia handiagoa du. Cuando uno trata de analizar los problemas que tiene su país, su gente, la humanidad en su conjunto, yo creo que es necesario que en esta coyuntura histórica que ha creado el capitalismo, en estas circunstancias históricas, tiene que hacer mención a lo que es una realidad objetiva, a un mundo y a un planeta que necesita cambios radicales. Tiene que hacer también, tiene que reparar y tiene que posarse sobre lo que son las condiciones subjetivas, cómo vive la gente esa realidad objetiva. Pero creo que hay una tercera realidad a la que hay que prestar atención, que es la realidad autopercibida, que es cómo se siente cada uno y cada una en estas sociedades y cómo se autopercibe con respecto a los graves problemas estructurales que tenemos como país, como nación y como pueblo y como planeta. Porque si uno se fija, por ejemplo, en las encuestas sociológicas, todo el mundo se percibe a sí mismo como clase media, por ejemplo. Eta nik daukat nere buruarentzat klase ertaina ez dela existitzen, autopercibitutako klase bat besterik ez dela. Bakoitzak eskala sozialean bere burua jartzen duen klase bat besterik ez dela. Horrekin zer esan nahi dugu? Esan nahi dugu, errealitate printzipiotik abiatuta beharrezkoa daukagula reparatzea errealitate printzipioari. Korapiloak nun dauden, nola lotuak dituzten, eta bakoitza nola sentitzen eta sentiarazten den korapilo hoietan. Eta realitatea da, neoliberalismoak baino kapitalismoak azken hamarkadetan balore komunitarioak, balore kolektiboak txikitzen saiatu egin dela. Eta hein handi batean lortu du. Creo que es necesario que la izquierda que quiere cambiar el mundo, que quiere cambiar el país, que quiere cambiar nuestro país, se dé cuenta de que desde el principio de realidad la ofensiva brutal que sobre los valores ha desarrollado el neoliberalismo y el capitalismo tiene sus efectos y ha tenido sus efectos. Hoy yo tengo la impresión de que por encima de esas tres realidades la gente percibe los problemas de manera individual. Norbanakotasunatik bizitzen dira arazo guztiak, bakoitzari nola afektatzen dien, eta horren ordainean guk ordezkatzen duguna da nola afektatzen gaituzten arazoak termino kolektiboetan, herri ikuspegi batetik, komunitate ikuspegi batetik, eta uste dut oreka horretan mobitu behar garela datozen hilabete eta urteetan. Norbanakoa eta komunitarioa, individua bai, baina kolektibotasuna, baloreak bai, baina balore kolektiboak, herri baloreak. Zen eta guk, askotan esaten baldin badugu ere, ez gera nekatuko gauza bat esaten. Euskal Herria Bilduk, bai, noski, gobernu bokazioa duen alternatiba politiko bat da, baina estadu bokazioa duen alternatiba bat gera. Guk euskal estadu bat nahi dugu, bestea beste uste dugulako, hemen aipatu dituzen hainbat, arazoi aurre egiteko, burujabetza guztiz beharrezkoa dela. Eta burujabetza gordetzeko eta gauzei alternatiba bilatzeko estatu bat behar du Euskal Herriak. Pandemiak zerbait oso argi utzi baldin badu da, estatuak bueltan direla. Gogoratuko dezute urteetan zenbat aldiz esan ziguten ura de en el periodo de globalización ya no tienen sentido las independencias, ya no tienen sentido los estados. Bueno, pues la pandemia lo que ha demostrado es que mientras los grandes estados europeos se robaban las vacunas o se robaban el material sanitario en los puertos de Singapur, poniendo cada uno un mayor precio al lote que había, probablemente había sido ya asignado a un país, lo que ha devuelto la pandemia a la actualidad es la necesidad de tener un estado, la necesidad de tener capacidad de decidir, la necesidad de tener un estado que te proteja, que proteja a la gente.
Nik uste dut, eta guk uste dugu argi eta garbi, munduari erreparatuta ezberdintasunak eta faktore ezberdinak markatuko dituztela datozen hamarkadak. Antes he hecho mención al individualismo, a la crítica furibunda y a la destrucción que el capitalismo y el neoliberalismo ha hecho de los valores comunitarios. La pandemia nos ha puesto frente a un espejo, ha puesto encima de la mesa nuestros límites. Hay quien es muy optimista y piensa que eso va a significar que todas las clases populares, que las grandes gentes, las grandes masas populares han percibido ya de tal manera el riesgo existente que van a apostar por una transformación social radical. Yo no soy tan optimista. Yo creo que todavía falta para eso. Yo creo que efectivamente eso puede ser así y es evidente que los límites están ahí, pero creo que todavía hay mucha gente que piensa que el regreso a la antigua normalidad es lo mejor que nos puede pasar, aunque nosotros sabemos efectivamente que esa no es la solución. Desde mi punto de vista, los grandes debates en los próximos años van a girar sobre dos grandes ejes en términos ideológicos y en términos prácticos. Bizitza la capitala, autoritarismoa edo askatasuna. Yo estoy convencido de que todo el mundo es muy consciente de que la deriva que lleva ahora mismo el sistema económico planetario nos ha puesto al borde del colapso. Habéis tenido ocasión aquí de hablar de la digitalización, de la necesaria transición energética, de los cuidados, etcétera, etcétera. Y es cada vez más evidente que existe una dicotomía en la que hay que tomar partido. Partido hasta mancharse, como decía aquel. Y en esa dicotomía, o una apuesta por la vida o una apuesta por la acumulación de capital para unos pocos que ponen en riesgo incluso las condiciones biológicas y materiales para que la vida siga existiendo en nuestro planeta. Baina bigarrenik badago bigarren arrisku bat. Lehen aipatu izan dut individualismoak sekulako esparruak irabazi ditula Euskal Herrian ere. Eta orain individualismo burgesaren izenean, individualismo burgesaren izenean batzuk bere burua antisistematzat dute. Eta individualismoaren izenean eta administrazio publikoen kontra, sistema autoritarioen aldeko apustuak egiten dituzte hori da bizidugun paradoja momentu konkretu honetan. Eta guk horren aurrean argi daukagu ezkerrak errelatoa berreskuratu behar dula. Ezkerrak jendeari ziurtasuna eman behar diola, babesa eman behar diola, autoritarismoaren aurrean askatasun eskaini behar diola, baina baita ere ordenu bat eskaini behar diola. Ordenu alternatiboa, bai, baina orden bat, dena. Eta uste dut hori dela gure erronka Euskal Herrian eta toki guztietan. Jendeak individualismoatik harrapatua baldin badago ere zeintzu handi batean, guztiz beharrezkoa duelako komunitatea. Guztiz beharrezkoa duelako ziurtasuna, guztiz beharrezkoa duelako misio kolektibo bat, komunitate izatea, norbaitekin eta norbaitzuekin identifikatzea. Eta uste dut, datozen urteetan, herri honetan ere bai, hortik jungo direla leia nagusiak. La gente necesita ser protegida. La gente necesita tener una misión colectiva. Necesita identificarse con alguien y con algo, con su comunidad. Y esta es la labor que tiene que hacer, entre otras, la izquierda independentista en nuestro país. Decirle a la gente que existe un proyecto colectivo, de refugio colectivo, para que la gente pueda verse protegida, pueda ver protegida su identidad en términos nacionales y para que vea protegidos todos y cada uno de sus derechos sociales, culturales, institucionales, etc. Egia da, panel ezberdinak garatu dituzuela, eta panel guztia garrantzia handia dutela. Eta nik hori ez dut ukatuko. Azken finean egiten ari garena da errepublika proiektu hori materializatzea. Ez gera gelditzen soilik errebindikazio batean. Ez dugu esaten bakarrik Euskal Errepublika nahi dugu, ez. Tokatzen zaiguna orain da esatea nolakoa nahi dugun errepublika hori izatea. Eta nik uste dut panelak ere argi planteatzen dutela zer motatako errepublika nahi dugun. Zeinen artean egina, guztien artean egina, guztien artean eztabaidatua eta erabakitakoa. Eta nik uste dut independentismoak sekulako urratsa eta urrats kualitatiboa egin behar dula hamarkada honetan dauden erronkei aurre egiteko. Independentismoak herri honi eskaini behar dio
zein dan bere osasun eredua, zein dan bere hizkuntza eredua, zein dan bere hezkuntza eredua, zein dan bere polizia eredua, zein dan bere ziurtasun eredua, zein dan bere zaintza eredua, zein zan bere politika internazionalerako eredua. Guzti hori egin behar du independentismoak. Besteak beste eta bestera batetara esan da. Independentismoak bere proiektua materialki eskaini behar dio herri honi, herri honetan eztabaida nazional bat egiteko. Eta hori da besteak beste hemen hasi garena egiten. Desde mi punto de vista, el independentismo necesita decirle al país, en un diálogo constructivo, en un diálogo participativo, en un diálogo que nunca debería de acabar, porque nunca se acaba de construir un país, cuál es su modelo energético, su modelo educativo, su modelo de cuidados, su modelo de educación, su modelo de policía y de seguridad y su modelo para las relaciones internacionales. Creo que el independentismo necesita dar este salto cualitativo. Y creo que necesitamos hacerlo con urgencia. Y creo que abrir los debates sobre todos estos temas es empezar a construir el proyecto material de eso que algunos denominamos la República Vasca de Iguales. Bukatzeko, identidadeari buruz asko hitz egiten da. Identidade anitzei buruz ere asko hitz egiten da. Azken panel honetan euskarari buruz hitz egin dugu eta euskal kulturari buruz hitz egin dugu. Lehen aipatu dut Joseba Sarrionaindia eta gaur anekdota bat ero nolabaiteko gogo bat egin nahi dut, gogorapen bat ekarri nahi dut nire hitzaldi honetara. Gaur olako egun batean Txomin Iturbe hiltzen eta bere garaian aukera izan nuen ezagutzeko, ez asko ezagutzeko, baina ezagutzeko bai, eta anekdota hau kontatu zian, ero hori dakat ni gogoan, ez dakit horrela izango zen, obeste batek esandakoa izango zen. Baina hark gauza bat esan zian, eta uste dut merezi duela gogoraztea, esan zian, gure garaian errefuxatuen komunitatean, sozialismoari buruz hitz egiterakoan, alako eztabaidak hasi zirenean, Juan José Etxabek alako erreflexio bat pausatu zuen mahai gainean. Erreflexio sagona, Mondragoko Arrasateko gizon batek egina. Eta arek, ala esan zuen, bai, bai, nik badakit, klase borroka, hemendik 200 urtetara ere hor egongo dela. Baina galdera da, eta Euskal Herria? Euskal Herria nun egongo da 200 urte barru. Nik askotan pentsatu dut esaldi horretan. Eta uste dut esaldi borobila eta sendoa dela. Horrekin, zer esan nahi dugu? Hemen, azterketak egiterakoan, proiektuak egiterakoan, alternatiba plazatzerakoan, gaizki egingo genukela ez badugu kontuan hartzen gauzatxo pare bat eroiru. Lehenengoa, metropoli batetako auzo bat gea, 2 milioi terdi, 2 milioi pertsona. Bigarrena, zatitutako herri batean bizigara. Hirugarrena, ukatutako nazio batean bizigara. Eta laugarrena, bere identitatea arriskuan duen herri batean bizigara. Eta hortik ez bagea abiatzen proiektuak egiterakoan, hankamotz, ero begioker, ero begio bakar ikusiko diogu, begiratuko diogu errealitateari. Horregatik uste dut hemen, ahalmen handia frogatu egin dugula, gauza askori buruz hitz egiteko. Baina gauza guztioiek badute bere baitan zentzua, baina zentzu asko ere transformatzaileagoa eta askatasunari buruzko lotura handiagoa dute, proiektu nazional askatzaile batekin lotzen direnean. Proiektu nazional bati lotzen zaionean. Zen eta hori bistatik galtzen dugunean, arrisku handiak hartzen ditugu. Eta hori da, aipatu nahi nuen azken erreflexioa. Gurea, gobernu bokazioa delako, bai, baina gurea, estatu bokazioa delako, baita ere. Zentzu horretan, berriro ere, mila esker eman edizuet, oratzean zaudeten guztioi, ez da erretza asteburu batean, ni aguantatzen egotea hor beste aldean, baina guk txiktasunean baditugu balore asko, eta balore haundiak, eta balore sendoak. Eta lehen hemen norbaitek aipatu duen bezala, batzuk esaten dute eta egia da, eta badakit esan dudala bukatzen jungoen ezera, beti gertatzen zei gauza bera gero luzatu egiten naizela. Baina egia da, unibersoa ez dagoela egina bizitzarako. Unibertsuan dauden baldintzak, ez daude eginak bizitzarako. Horregatik esaten da, lurrean dagoen bizitza mirari badela. Baina
gure herria bizirik egotea ere, mirari bada. Baldintza guztiak jarri dituzte mendeetan zehar gure herria desagertzeko. Eta horretan jarraitzen dute. Baina herri hau bizirik dago. Eta bizirik dago, badagolako herrigogo bat, badagolako militantzia bat, eta badaukagulako sena eta indarnaikoa aurrera egiteko. Korapiloak deslotzeko jaioak ginelako, eta egia da, korapiloak batzutan askatu nahian, korapiloak gogortu egiten direla. Hortan datza gure oreka. Gure oreka ez da oreka toksikoa, gure oreka oreka askatzailea izan nahi duelako. Beraz, mila esker guztioi, aurrera jarraitu, beti irribar batekin, zailtasunak zailtasun, pazientzia guztiarekin, dauzkagun erronkak oso zailak dira, oso potoloak dira, sekulakoak dira, baina beti egin dugun bezala belaunaldiz belaunaldi, jarraituko dugu lanean, jarraituko dugu ekiten, eta jarraituko dugu herri hau askatzen. Mila esker. Thank you.